Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon bigarren kafearen entzuleo, gaur urte bete berri txarrakek agur esan zuela. Belaunaldi guztietako jendea bildu zen iruñan Gorka Urbizu, David González eta Galder Izagirreren azken emanaldiaz gozatu, hunkitu eta malko batzuk botatzeko. Bigarren kontzertu bat bebaien bien oso ikurgarria izan zena, 3 orduko emanaldia izan zen, eta taldeak 25 urteko ibilbidean izan dituen guzti-guztizek oholtza gainean direla. Nafarroa arenakoak berri txarrakin azken kontzertuak izan ziren, baina taldeak agurra iragarri zuenetik urte osoa pasa zuen ikusi arte tur birarekin. Estatu Espainiarrera jozuten, baita Europa, Estatu Batuak eta Asiara ere, uztailean historiarako geratuko den beste kontzertu bat eskaini zuten Kobeta Mendin eta Urrian kontzertu sorta Gaztetxe, Areto Txiki eta Ertainetan. Baina birari hasiera non eman zion oroituko duzue. Gernikako aspan izan zen 2019ko otsailean. Gaur Astra izango dugu gure artean, protagonista, eta bertako kidedan Unai Olaeta elkarrizketatuko dugu, azaroan martxan jarri zuten eutsi ederrenari ekimenaren harira. Eta honen baita, nor jo zuen larun batean? Lukas Delgadok. Eta norte bestu zen bertan Lukas Delgadorekin, inigo? Zakit. Venga, pista bat. Azkenetik ostiralera Donostiako Victoria Eugenian erritutan emakume zoragarri bat. Silvia Pérez Cruzek. Bai! Porque será nostra. I sencer obert tot serà possible. Gaur musikal xamarraztik gara, baina ez da kasualitatea, Santa Cecilia izan zen, eta tope! Egia, zorionak dio! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Unik pixkat bai. Lagun talde txiki baten lau pertsonak hartu ginen azkaltzeko, baina azkaldu gogoz, pote pare bat. Etxen, baina, bueno, eta faldu txeko bai, eta bai, ez neska. Banik, Santa Cecilia izan zela baliotuta, erreportajetxo bat prestatut, zinema eta musikaren arteko lotura aztertuta. Baina ez, Ni, erreportatu diet, musika gaizetara duten film batzuei. Ez erderako, Once pelikulas eta zer. Bai. Kalean abesten musikari irlandar baten, eta kalean lorak saltzen duten, emakume baten artean, musikak sortzen duen lotura du ardat pelikula horrek. You don't go for a walk or something, no? Take this and Campbell and point it home. Musikakin jarrituko dugu. Bingo bilea gaur, zure musikari kultur baten urteak dira eta. Badakit. Badakitzu. Next to you in Malibu. Next to you, you watch the sun go down as we're walking. I'd spend the rest of my life just standing here talking. You explain the current and
Gaur, 28 urte bete deuz, Miley Cyrusek, 28 ja urte bete gehiago badaukabe, guke Younger Now diskoko Malibu kantu hau aukeratu dugu, Goiuri zuk dantzatzeko. Badantzan jarraitu dezakegu. 30 urte gehiago ditu Carlinhos Brown Brasildarrak, haren urte betetzea gaur ere, eta Maria Caipirinha honekin zenbatetan dantzatuko genuen. Eta gulera etorrita, gaur Zuhaitz Gurrutxaga futbolari hoi eta telebista aurkezlearen urteak dira. Futbolari hoi, telebista aurkezle eta musikaria. Gainera, badu kasualia da kantu bat, iraganeko amodio baten urtebetetzea noizen ikusteko Facebooken sartu, eta bertan, ikusi nahi etzuena topatu zuenekoa. Pensé que no te quería, cuánto me equivoqué, cometí una tontería, no lo puedo creer y ahora te perdí, me quedé sin ti, él ocupa tus sueños, pensé que no te quería. Eta gaur, Maili, Ane, Txoperena bersolari eta idazle endaiarrak 26 urte bete ditu. Eta urte betetzea gaur ere Jose Mari Espartza idazle eta Txalaparta Euskal Argitaletxearen sortzailea 78 urte bete ditu Tafaiakoak. Eta beste urte muga politia euskaraz irratigintzan dihardugunontzako. Gaurko egunez, 1982an aireratu zen Euskadi Irratia. Eta saiatu gara batirik eta bestetik jakiten zein izan zen jarraizuten lehenengo kantua, baino ez dute nahiko azkar egin ikerketaz, uste dut ez dagoela oso garbi. Hori, abesti hori jarri nahi genuen, ea saioan zehar bai ezazen badigute, jarriko dugu, baina edozein kasutan, besarkada estua hortxe irratigintzan euskaraz, Euskadi Irratian dihardutenentzat, badakizue, guri ere poza egiten digula, beraiek urteak betetze hori. Hoi da. Baina ez dugu aipatu gaurko saioan izango ditugun gaiak. Bai, batzuk aipatute, baina ez dugu bukatu aipatzez. Arrazoi ikusue, gaur txakurren estresari buruz arituko gara Nora Oteizarekin, eta arekin datorren zintzoa txakur eziketako Eider Fernandezekin bai. Eta sexualitatea zitzen dugu, saioa amaitzeko, Elisabet Olaskoagarekin. Gaia... aurreko astean entzun duzuten ontzat, ez da sorpresa izango. Barain azteko moduan gara, Azaroak 23 ditu gaur, eta astelena da, baina atope gaude. Zuekin, Fariba Seihan. Ei, Goiuri, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Goiuri, Ezeiza. Arratsaldeon. Eta ezketan ari zaizona, Iñigo Asensio, gaur 89. bigarren kafea, bihar egungarrena, eta ikaragarrizko festa montatu dugu, txaranga, botelloi, ez. Bai, txaranga ez. Eta batukada. Ongi etorri guztioi bigarren kafera.
Eta kantutarrak gaur saio azteko. On my way to Dollywood, busy as you are. Can't get enough stuff to do, can we? Ez que gaur ere ezin zuen faltatu Dolly Parton razioak. CD player on with you singing. I'm gonna put this on a cassette. Sing along with it. Then I'll run you off. Miley Cyrusen urteak, eta Dolly Partonekin abesten duen Rainbow Land kantua. Goiuri pozpozik okitzeko, bezala Fariba azten zigu kasketakin da. Begizu Dolly Partonek ze santzun behin? Ze santzun? Santzun. Oso garestia da. Ai, nola zan? Hui! Aztu zait. Hoi santzun? Fallo, aztu zait. Pentsatu. Really make a difference in this world. I won't give up, I'll sleep away. It's the only thought I think, you know where I stand. I believe we can start living in a rainbow land. Living in a rainbow land where you and I go hand in hand. I'd be lying if I said this was fine. All the hurt and the hate going on here. Zerri superkolegitak Miley Cyrus eta Dolly Parton? Dolly Parton Miley Cyrusen ama pontekoa da. Wow. Amapontekoa? Bai? Nunda hori? Together we can start living in a rainbow land. Living in a rainbow land. The sky's blue and things are grand. Wouldn't it be nice to live in paradise where we're free to be exactly who we are? Let's all dig down deep inside, brush the judgment and fear aside, make wrong things right. And in the fight, 'cause I promise ain't nobody gonna win. Come on. Living in a rainbow land where you and I go hand in hand, I'd be lying if I said this was. Fariba, esan zenbaki bat 10-etiko geira. Zazpi. 10-etiko geira? Amasei. 16 aldiz ere ikusitaidan ja kafea saiontan, 89 saiotan, horrentxe, nago baten musika entuteri uzten badiogu, da kafeak ordenagailu barruan zerbait egin duela. Bai, mozkorra etorri za. Ze fuerte hau. Vale, bai ez izut Dolly Parton jarriko ala. Papo. Horrezko inekin sartzez, ja? Bai, bai. Venga, vale. Bueno, maitu duten tartean murgildu barra daukagu. Zein hasiko da? Fariba! Norma! Fariba. Bueno, a ver. Nik maite ditut sorpresak. Agertanok maite eskinderrak, sorpresak, benetakoak. Gaur adibidez, kriston sorpresa polita eman diate. Nire exbikotekideak esan dit, txakurrak etorri bihar ziela, bihar gauen iritsi behar ziela, da kriston posa hundi hartu. Eta ordu bete berandago esauzte, ez dala posible. Orduma, bueno, maite ditut sorpresak eta sorpresan ostean jasotzen ditugun txaskoak ere nola maite ditu ala ere esan dezaket, ez? Ez dakit. Txaskoak maite dituzu? Haze jarrera. Ez, baina badakit, ez. Gertatzen diela, eta azkenean maitatu behar diez, euselan bai ez. Oitu behar gara txaskoetara. Eta, bueno, hor dauz, sorpresak bezala. En fin. Baina, bintzet sorpresa politara mandot, postasun handi hartu dut, naizta gero, postasun hori erabat desagertu dan. Eta etorriko dian noiz baiz, txakurrak, zure gana? Etorriko dien? Espero baietz laster. Eta guk ikusiko ditugu? Bai, perlosara karrikotez, estudiara karrikotez. Noski. Bari, jazta. Orduan, maite dut zure maite duta. Bom dia, mundo. Gaur Carreños Barren urteak zirela konturatu gara duela, aste gutxi publikatu duela bere azken singela, Bon Dia Mundo, Junior Meirelesekin batera.
Eta, pentsatu dugu, venga. Haupa, Carliños. Kazuelara, Carliños. Ze ondo. Euskal Herrian ibilitakoa da Carliños jotzen ez da? Bai, Bilbon, egin Bai, ez, kristone kristona. kabalgadie. Hori da, bai nik banon burun zerbait. Bai. Ala. Bakizu nik zigortuten nintzela asteburu horretan, datzetik izapeu nintzela. Da, bueno, geuzi da, ama vigiratzera torri zala Bilbora. Da lagun esatezten, Fariba, uste zura ma ikusi detela kontenedore baten atzetik begirari baizera. Ba, bai, hori da nire anekdota. Baina, juntzan vigilatzea, zigorra betetzen zenun? Ez, zigorra betetzen aben, bueno, basekien ja etxinen nintzela. Urren zigorra ja nola betetzen aben ikustera guntzan. Osea, ze bihurria zean, Fariba Ejijan. Bai, berabe inspektora gatxetera jolaste guztoko ban. Bai. Eta jakin dezakegu zergatik ontzinean zigortuta? Ba, ziurrenik beste zigorren bat altxatu nabelako. Gauza da ni... Osea, zan pixkat, nola zan, antzarran jolasa, el juego de la oca. Bai. Ez? Zigorretik zigorrera. Ban euskan antecedenteak, ni nahiko... Bueno. Ban euskan antecedenteak. Zigortzen nintzen bakoitzien, baju baten bizi dielez nire gurasoak, eken abena da, kuartuen sartu, ati esarratu, eta bentanatik eskapeu. Aizu. Bai. Baina bueno. Nahiko evidentean nintzen, azkenean harrapatu ninduten. Baina bueno, daukazun txintxo horpegiak, Nik gogoan dut, uda baten ginela Segoviako herri txiki baten oporretan, eta nean nahi azeun zigortuta, eta bueno, goizero ikasten, porque ez da gitirailerako zen matutzi zitun. Eta ordun lehiotik egite zizunela kunkun ikusen nindun, esan nigo, erosillazun marka. Juten nintzen, emazien euro eta piku, ez da izan, pestatan izango zen ordun. Eta ni juten nintzen, horri iskutun, erosten nion kirolegunkari, ez da egin marka, mundo deportibo zein egizun. Eta antxeliotik pasatzen nion, jarek ikasi beharrean, apunte tartean, zea, futbola eta ziklismoa zala. Ai, ze txintxoa, zu. Hori ere, guatu nahi, planta bajoan zeon, ordu nik karetik biziletatik olatxa botatzen nion. Eta nik, nahi laguntzeko. Bueno, zai lagun diten nion, no zeiten nion, baina. Naiz honik esatea maite dut, hau dut? Nik. Nire maite duta da, norbaitek urteak pasata kontatzen dizunean bere bizitzako amodio historia potolo bat, iskutuan inorre kontatu gabe izan duena, eta bapatzean pixkatia liberatuta eta historia hori batzean utzita dagoela, erabakitzen du kontatzea. Hola, ausardiatik eta pixka eta modio ezinezkotik baduten historia horiek. Eta, bai, asko gustatu ditzaidan, atzo sorpresa bat dukin. Bai, eta zentzen, eta nik uste, persona horrentzako ere, nahiko katartiko izan behar zuela, ez? Ura elkarbanatzea, eta gustatzen zaizkit horrelako konfesio historia politiak entzutea. Beraz, nire maite duta hori da, eta zureago Juri? Nire maite duta da, nik maite ditut abestiak, bueno, topatezanen abesti batekin, eta esatezunen, wow, netzako induta abesti hau. Netzako, en plan, guain, hau sentitzet, zu kantatzen ari zeana sentitzet, eta nik erabiliko nituzken hitzak erabili dituzu, eta abesti bat indezu. Eta holako abesti batekin topatu naiz, eta esan dut, maite dut. Ba, kopillo ongutu maite dut. Eta zin abestia. Gure zerrendan sartze balin bat hor dago. Ikusi nik hemen bat zegoela zerbait. Hau izango da, ez da? It's like being on the outside of an inside joke. It's like when they only got Pepsi and you really want Coke. It's like finally get a text back and it's just your mom. It's like when you just broke up and they play your song. I know this shit is kinda stupid, but it's just the way I'm feeling right now. And I hate that I could tell that someone's probably in my shoes by now, right now. I know she thinking that she found herself a winner. I know you fucked her on the counter right before you cooked her dinner. Yeah, I know you think about me when you kiss her. I left a taste in your mouth, can she taste me now that you threw out all our furniture and pictures? I bet you sugarcoat the truth, I bet you're real sweet with it. Yeah, I know you think about me when you kiss her. I left a taste in your mouth, can she taste me now? I'm bitter. Taste me now. Baina,
hitzak itzuli barko dizkuzu, bestela kosta egiten da, ez? Ikasi, No, ingelesa. zelan da beste zen izena? Bitza. Bitza. Ikitzulikoet? Kapita. Venga. I don't give a fuck. Bai, ez ez. I know this is kinda stupid, but it's just the way I'm feeling right now. And I hate that I could tell that someone's probably in my shoes right now. Right now, I know she thinking that she found herself a winner. I know you fucked around the counter right before you cooked the dinner. Yeah, I know you think about me when you kiss. Ez dakit, aurrek entzuten bagaituzte ez dakit hau oso entzungarria dan, Nik esan dut ez dela itzuliko. Nik badakit berak pentsa ez zuela, bere burua garaietzat aurkitu zuela. Eta larrua jozen iola zean gainean Sukaldeko entzimera gainen sukaldeko afaria prestatu horretik. Eta badakit nigan pentsatzen duzula, ura besarkatzen duzunean, eta zure hauan utzi nuen zapore bat, eta berak orain dastan nazakeni. Gure altzari eta kuadro guztiak botatzen dituela, eta bla bla bla. Ui. Wow. Goiuri ez eizaran dia, bum. Furniture and pictures. I bet you sugarcoat the truth. I bet you're real sweet with it. Yeah, I know you think about me when you kiss her. I left a taste in your mouth. Yeah, she tastes me and now I'm bitter. Zatu bain, Eskerrak ondo guztiak ez duen nahi zerratia entzuten. beraz mezutxoa zegoen hemen. Oh. Neko potentia. Oh. Bueno, ba horrela. Baina maite ditut, ez sentsazioi, baina abestia identifikatuta sentitza abesti batekin hori maite dut. Wow. Ba, norbait kuriosidadekin geratu baldin bada, kantua Flexerrena da, eta kantuaren izena Bita, esango litzake. Osan da? Baina, Bitar Zinzana bezala idazten da, inorkara zorik batima zuen. Boa. Ai, adina nola notatzen. Bakizu, igual ez eta Peter Zinzano bat bizitzen edan. Nik ez da. Baina, da edari bat oso vintage, Oso vintage. Hori naranja kolorekoa da, ez? Gorrizka, ez? Bai, gorrizka. Bai, eta, bueno, noski, Bita berak esan nahi duen bezala, oso mikatza den edari bada. Bita. Baina, bai, igual nordiet probatuko, ze badakit mikatza dela. Bai, igual izanagatik. Telefono, mikatza. Baliteke, hartu sugestio puntu bat. Egitea, tira, hasi barko dugu saioarekin horrelakoren batean. Venga, biltzala mezutxoak bidaltzen ez dakin hori. Baina, gaur, goiurik, esan du musikak fiziozko zinearen historioetan, edo gidoietan hola pixu berezia duen horietako, pelikula batzuk ekarreko zezkigula. Atzo Santa Cecili zalako? Claro, zuko espatu zen Santa Cecili? Claro, hemen dago, intringuliza. Sí. Zuek aizaten hemen ospatzen da Santa Cecili, eta atzo Santa Cecili, eta batzuk mozkortzen, eta... Ni ez, nik era ez errespatu. Bueno, azte guran zue ontzea hola, kontzertun baten, eta aiuzat ospatzen. Eta ni naiz musikaria. Eta hasiko banitz musika egiten. Osa, neharrezatiko zinatekete, baina, bueno, orduan esan nun. Musika egin gabe batutan egiren dugu ez pentsa, Bale. Orduan esan nun, bueno, Santa Cecilire nik ospatu nahi dut izo, zatik ez. Orduan esan nun, bida, nik iten gizuet, musika gai zentraltzat duten filmetaz. Eta orduan nindet aukeraketa bat, eta... aukeratu dut pelikula bat, saiatu naiz, herrialde desberdinetako pelikulak topatzen. Eta orduan hasiko naiz, Frantziatik. Eta gainera, lehengoan Imanol Raiorekin aipatu benuen zinema zuzendari batetik, ez da? Noski. Hemen gustatzen zaizuen zinema zuzendari bat. Nola etzigula gustatzen? Zuk etzen esan etzaizula gustatzen Nik? Michael Haneke? Ez inoiz torrelakorik esan. Ziur zaude? Bai? Ni pentsatzen hon, entzitzaizuela gustatzen, horretik aukeratu pelikula hau. Zuri hola pixkat, iteko. Zirin etorri da horra, Zein behar denik jari honekin. Nik ez dut inoiz esan Hanekek
Janek gustatzen zaidanik, gehiago esango dizut, Janekik eman digu Euskal Herriko aktore kolektiboan izan dugun Oskar bakarra, ez? Hoixe. Zeak, Agirrek, Ramon Agirrek lortu zuen. Bai. Nola zan Janekeren pelikula hura? Enaiz gotzen, baina bai, Ramon Agirrek lortu zuen. Bai. Pentsatzen honet zitzaizula gustatzen. Bueno, o sea, zero, o sea, ez etin izuki Janekeren kontra ezer, o sea. Vale. Bueno, baina guzta interesgarrina. Barkatu isiltzen naiz, bai. Lehenengo pelikula da La Pianist. Da, esan dugu bezala, Michael Haneken filmat, frantziarra, 2001 urtekoa. Da, drama erotiko bat. Garo nola, astelenetan seksualitatea zitzaite duen, aproposa iritu zait, eta? Baietz. Bueno, eta protagonista da Isabel Huppert, dala Zoragarrise. Zoragarrise, Isabel. Bai. Bueno, kontatuko izut pixka atzertazio. Daukau, Erika Kohut, dala piano irakasle bat, Bienako kontserbatorio ospetsu batean. Erika bizi da amakin, baina bauka hor maitasun gorroto harreman bat behakin. Eta Erika da oso emakume, karo irakaslea, serioa, disiplinatua, baina sekretutxoak ere badauzka, eta gustatzen zaio, joera masokistako sexu harremanak eukitzea. Eta ordun behin kontzertu bat ematen ari dala, Walter Klemer izeneko ikasle gazte bat, jote da kontzertu horta, eta zate, wow, ze zoragarria emakume hau. Ze ondo jotzen duen pianoa, ze guapa, ze sexy. Nik konkistatu inberdet. Eta orduan horrazten da, pixkat harremantxo bat, ze biei gustatzen zaie Schumann, Schubert, bestakitor bautzkate antzeko interesak. Eta orduan Walter bihurtzen da Erikaren ikasle. Eta hor sartzen dira joko batean, ze esan bezala Erika gustatzen zaio, pixkat masokismoa, Walterri Erika gustatzen zaio, orduan pixkat sentitzen da, joko horta sartu beharko naiz nire bai, zuria gustatzen bat zaizu, eta nik maite zaitut, edo, hor. Eta, Hanekeren film guztiak bezala badauka puntu ilun eta nahasi bat. Orduan, ez dut gehiago esango, baina badibidez badaude momentu bat labana batek garantzia hartzen duna, beste baten kristal lautxiekin, eta odola, eta bainuontzi bat, eta bortxaketa bat, eta... Janeke hola da. Janeke, ze pasate zaizu? Eta hoi bai, Janekeen iluntasuna, gora de iluntasuna bera, baino piano pieza zoragarriak entzun didezke filman, adibidez hau. Ondo, hori dugu lehena, eta... La musika ez zuen gehiago irauten, zen dago. Urrengora guaz. Urrengoa, Espainiara. Vivir es fácil con los ojos cerrados, filma. Dala, 2013 urtekoa, David Trueba Espainiar zinema zuzendariaren filmat da. 6 Goya sari irabazi zituen, eta izenburu dator John Lennonen Strawberry Fields Forever abestiaren hitzetatik. Living is easy with the eyes closed. Zondo askatzen duzun inkluso. Bita. Eta, oso historia kuriosoa kontatzen du. Da, 1976 urtea, John Lennonek eman zion bere siroko honek, eta esan zuen, Beatles talde utzikoet, eta aktore bilakatuko naiz. Eta orduan juntzan Almeriara, hau benetazko historia. Almeriara juntzan, Richard Lesterrekin How I Won the World filma egiteko. Eta orduan daukau Antonio, Javier kamarak antzazten du, eta Antonio da ingeles irakaslea Albazeteko ikastetxe txiki baten. Eta behak erabiltzen ditu, The Beatleseko letrak, ingelesa erakusteko ikasle egita esateu. Ostras, hemen dago, John Lennon, jun berdet ezautzea. Eta orduan hasten du bidai bat, Almeriaruntz, ezautzeko John Lennon, eta bidetik pertsonaia bereziak batzen zaizkio, neska bat aurdun da ona, gero beste mutil bat etxetik alde induna, eta da pixkat, ametxei eta askatasunari buruzko film oso goxo bat. Eta azkenen garantzitsuna ez da Lennon topatzen duten edo ez. Baizik eta behaiek bizitzan topatzen dian. Wow, road movie introspektibo moduko bat orduan esango genuke, ez da? Hoi da, oso politxe, eta orduan da, esan bezala Javier Kamara, da Antonio irakaslea, baina baita da Natalia de Molina, eta Natalia de Molina da, neska gaztea, esan bezala aurdun da ona, eta bidai hortan, elkartzen dena Antoniorekin.
Eta hemen, Natalia Molina abesten, Javier Kamara gitarran, Strawberry Fields Forever abestia kantatzen. Let me take you down, 'cause I'm going to strawberry fields. Nothing is real, and nothing to get hung up on. Strawberry fields forever. No one I think is in my dream. Qué poli. Ze gustora bien, Yuri. Eta, bueno, Frantziara jungea, Espainiara jungea, eta orain Irlandara. Irlandara goaz. Bai. Eta berriro urte batzuk atzera. Ai, ze polita. 2007 urtekoa da, film hau, Once izenekoa. Da, John Carney Irlandarraren drama erromantiko bat. Who'd you write this song for? She's gone. She's dead? No, she's not dead. She's gone. Dauzkadugu Glenn Hansard, dala kalean abesten duen musikari bat, eta Marketa Irgloba, dala Dublinen lore salmenta ibiltariari esker bizi den imigrante txekiarra. Kalean egiten dute topo kasualidadez, eta sekulako kimika sortzen da bien artean. Eta musikaren bitartez, familia eta maitasun egoera ezegonkor batetik ies egiteko bidea aurkitzen dute, elkarrekin. Grabatu zen soilik. 112.000 euroko aurrekontua izan zuen. 112.000 euro. A ber, diru asko da, baino aipatu ditugun beste filmak aurrekontu gehiago ikustuten. Nik uste dut. Bai, zuk uste zu ires fácil con los ojos cerrados, ez? Hori neko low costillo giron janekerenak ez dakit. Haizu nora filmak eukiban olako kantidade bate bai? Baina zematzen zu, 112.000, 112.000 euro? Hori oso gutxi da. Oso gutxi da. 112.000 euro zeon ere buruan. 112.000 oso gutxi. Mesedez, entuko jazu itzaitetanen? Barkatu, baino pixkate motzita naiz, oza, zero bat jontzait, neska. 112.000, zer dizuet ba? Gutxi zala? Oso gutxi da, 112.000 euro. Bai. Bai, seguro, Bai. Ez ikusten zailera, eta faktura tekniko txukura. Bai. Baina, bueno, hoi da pretentzio handirik gabeko film bat, da pertsonaiak dira oso sinesgarriak, eta historia da baita oso sinesgarria, eta oso polita, eta historian sartzeko, bai, oso aproposa, eta sekulako arrakasta izan zuen. Orduan, nola, sekulako arrakasta izan zuen, 6 urte gerogo, zuzendari honek, John Carney gintzun, beste film bat, baita, giro berdinetik, baita, neska bat eta mutil bat, musika, eta ja film hontan bai aurrekontu gehiago izan zuen, eta, bueno, Dublinen grabatu ordez, berri hau grabatu zuten New Yorken. Eta protagonistak izan zian, Keira Knightley, eta Mark Ruffalo, aktoreak diela nahiko ospetsuak. Eta orduan daukau alde batetik Keiraren pertsonaia dela konposatzaile gazte bat. New Yorkera iritsi berri dena, bere mutiai jarraituz, eta bere mutia da Adam Levine, Maroon 5-eko abeslaria. Osea, ez filmean, bizitza errealean, Adam Levinek daukat alde bat, ala Maroon 5. Bueno, pelikulan Adam Levine da Keira Knightley mutia, eta batera jutia New Yorkea. Baino Keirak ezagutzen du Mark Ruffaloren pertsonaia dela musika ekoizlea, baino uste dela lanik gabe. Bai, pixkate dator gainbeheran, bere azken proiektu diskografikoek utzi egin dute, eta azken aukera bat bezala, ez? Osea, lortzen duela kaleko talentu bat, edo eramatea estudioetara, eta hortxe berriro errabiatzea. Eta berarekin lan, eske pelikula ikusten dauket, orentxe trailer ikusten nintzala, uste egazkin ematen ikusutela gaine. Oso egazkin pelikula da, Eske zuzea, nola zean. Oso egazkin pelikula. Zuketik pelikulak ikusten etxen... Hombre, olakoak ez. Larun bat. Ez jartzen. Zuk ikusten dituzu Lars von Trierren pelikulak eta... Igual, gehiago. Hau baino, gehiago, bai. Baina guzti ikusi nun, eta bere puntillo aukala. Eta dauzka estena oso politak, adibidez biak dihoazte Times Squaretik aurikularrak elkarbanatuz, eta bestia oso polita da, hemen Keira Knightley, Mark Ruffalo, eta Hailey Steinfeld baita. You don't have to be so sweet. I know who you're going to meet. Don't say that I don't.
So maybe I won't let your memory haunt me. I'll be sleepwalking. Jamia, zu guaia sonatzen zula pelikula, gabioian ikuserenak. Bale, no guaraten anekdotat eta zainik guaiago sonatzen duena, eta kontatzen noiz. Bueno, Zion estena bat oan zen, dala musika denda baten Bai. instrumentu probatzen jotzen dutela. bai. Ba, nik askotan egin dut musika dendatera jun bidaiaten bukaeran da, esan, aizu barkatu, eske, bueltan noa etxera 3 egun barru kontzertu daukat, eta ensaiatu behar dut, dotziko zeniak eta teklatu bat erabiltzen ordu pare batez. Eta supermajoa dialeko guztitan, ze pilo bat enroiatzea, eta ustizu, Bai. Eta, jo, baitezuan aprobetxatu pixkat ikasteko, ze bestela iritsi eta jeldak Bai, ezakiz eta jendeak zu ikusteko. Ez duzu musika denetan jende asko da bielo. Bueno, Ligatzeko, bebe. ligatzeko, ez? Bai. Hoi esan nahi dut. Ikuste zu zein da diferentzia, zek oso pelikulerak zeate, oso one zaleak zeate, hor superpolita nola ligatze duten, baina musika denetan ez da ligatzen, ez. Bai, ligatzen da, bai. Bai, ligatu zuzu musika denetan? Bari, bai. Musikalen baten? Musika denda baten. Musika dena baten? Ziur baiet. Bai. Wow. Zuk ez? Nik ez. Zupa ez dago, Juri? Ez que mendenak zeate intrebeak ligatzen, ba. Ni hor giza joatzela, ze akordek irakurtzen. Bueno, eta freki moment, mobileko pianoa eta kasko jarrita abioien nola repasatzen bai. Abestien ustean nahi zula, ez? Bai. Ba, hegazkinakin ez, baina huelta arraro xamarra egiten nahi da, indeu Bai. Frantzia, Espainia, Irlanda, eta guain, Txekiar Errepublika. Eta pelikula zarra guaindik. 1987. Kolja Co se stalo? izeneko pelikula. Jo, tak vy to víte. Da, komedia eta Tak si drama okamžitě, nazten ditu. Ale okamžitě přijeďte, jo? Poněž tohle jsme si nedomluvili snad. Pane Luka. Itzulpenak ingo izku zuen. Ba, pixka, hola, gutxi gora bera, nik ez dakit. Asmatuko ditut. Ez baina, bueno, kontatuko izut pixkat pelikula zeri boruzan. Ba, daukagu Frantzisek Franta, Bai. Franta da protagonista, dauzka 50 bat urte eta txeloa jotzen du. Pragan bizi da, eta da 1988 urtea. Ba, diruarekin arazoak ditu. Osea, ospetsua zen, baina esan zuten Txekoslovakiako agintari komunistek esate dute, ui, susmagarri politikoa da, gizon hau. Eta orduan, ba, filharmonikatik esate dute, agur, fuera. Orkestratik. Oia, Aha. kanpora. Eta orduan, beharkatza, ba, bere txeloakin esan ez, ui ba, zein baren niguain dirua irabazteko. Ba, funeraletan, astea jotzen, bai, gaixoa. Da, pixkat tristea, ez, hiletetan biolontxela jotzea, baina, bueno, Pačkory máš? laxox batzuk atate zituen. Eta alare zeukan diru nahikoa. Eta orduan lagun batek proposatzeio eizu. Daun eska bat, dala errusiarra, nadez da, izenekoa. Zeratik etzeate ezkontzen, zen nadeznak behar ditu paperak. Orduan ezkontze balin bazate, beak paperak lortzen ditu, eta bueno, diru pixkat lortzen dezuzuk, ba, ezkontza faltsu honengatik. Eta orduan ezkontzen dira. Baina ze pasatzen da? Nadeznak dauka 5 urteko mutiko bat. Ikusten ari gara, hor. Biolontxelistarekin. Hoi da, hor daude, biolontxelista eta mutikoa dara Kolja, filmaren izena da, mutikoaren. Eta txotxongillo badago. Eta txotxongillo badago, eske Txekiar Errepublikan oso txotxongillo zaleak dira, hemen Tolosan bezala. Ez zaite topikoa izan. Bueno, vale. Jon Etxabe hartuaga entzuten ari zaigula. Txiste egile bikaina. Eta, bueno, ba hoi, orduan daude hor gora bera batzuk, nadeznak junin behar du, eta geratzen da
Franta umearekin bakarrik. Ez dira elkar ulertzen, ze umeak ez dute hizkuntza bera hitz egiten. Umeak errusiarra bakarrik hitz egiten du. Eta gaina Franta da, oso ezkongabea, emakumezalea, ziur musika dendatan ligatzen aitzan gizon bat. Bueno, zuk hori bota dezu, da Jon Etxabek esan digun musika eta ligoteoa, ez dakit, akasonik musika moto okerra aukeratuet. A ber, Jon Etxabe Arzuaga, gauza bat esango dizut. Hemen, ari ginen hitz egiten, ez beste musika eta ligoteoaz, hori beste gomadera gutxi genezakelako, baizik eta musika dendak eta ligoteoa. Ez dakizu musika dendatan asko ibilizalea zaren, ikuste abeslariak gehiago, herbolisteriara propoleo bilagoten ziatela, edo igual moda hori ja pasazen, egontzan momentu bat, nun, abestezun jende guztik propoleoa erabili nahizun, ez da riantzako. Oso modan jarri zan. Ez dakit Jonek, lehenko esan genuen, da harrapatu behar du egun hauetako batean, baina mundu koralean eta mundu koral profesionalean horrelako tok asko dauden, ez da riztako eta ondo, ez da gizartu batez, propoleoa, ez da gize infusioa, jengibrea, bestelagoa, bla, bla, bla. Baina ligatzea zari ginen musika dendetan. Bla, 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 baina Jon, galdera da, zuk ligatuzu musika denda baten? Hoi jakin nahi deu. Eta gero gauza esan gaizut. Nei iruditu zait Jon, eta beste ez da jatzen daite gaino, mundu koralean, mutilak eta neskak oso guapoak diela. Egia da. Bado zerbait hor? Egia da. Baina, eta bezbatzaleiak eta etortzen dira atzerriko koroak, eta nor baino nor guapok, eta mengoetan, bai? Badao zerbait hor mundu korala eta edertasunaren artean. Tesi bat bidera genezakegu, reportajea egin ezakegu, Nik uste abesteak ederra goiten zaituela. Ni bai ikustet hori abeslarietan eta normalien. Bai, edertasun punto berezi bat. Eta gero pasatzen da Beijingko olimpiadatan bezala. Inaugurazioko gala hortan jarri zutela ume bat abesten, superpolita, eta beak etzun abesten. Jarri zuten ume polit bat, zazpi urteko neskato bat horra besten olimpiadai hasiera emateko, eta gero antzeon atzen iskutun kortinan atzen, beste neska bat, ezain polita, super itxusia izan zan. Itxusia. Itxusia umea ez, itxusia egoera. Ze pena. Bueno, bat ditu la pelikula gehiago, eta... Bai, baina, ez du bukatu. Ez bukatu. Bueno, orduan, ez dute elkarru lertzen Koljak eta Frantak, baino, musikaren bitartez baita, eta txangoak iten dituzte, eta elkar egunak pasatzen dituzte, eta azkenen, bihurtzea hor super familia polita, aita eta semea, naiz eta ez izan, aita eta seme. Eta, Europatik atea eta jugo naiz Amerikako estatu batuta. Look, if you had one shot, 8 Mile, one opportunity, Eminem, 2002. one Entzun. that you captured, just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words... Bueno, hau da 2002 urteko film bat. Eminem bizitzan oinarrituta dago, baina fikzioa da. Eminem da Berrabit deituriko rapero bat, eta, Detroiteko auzo txiki batean bizi da, eta, filma bukatzen da sekulako rap lehia epiko batekin. Tituloa da 8 Mile Road izeneko errepide batean dago oinarrituta, dala Detroit bi aldetan banatzen duena, pertsona beltzak bizi diren Detroit, eta zuriz nagusitutako Oakland County. Eta jarri alto. Not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better soul's escaping through this hole that is Bueno. Eona, abesti honegatik, Oscar saria irabazizun Eminem. Egia da, odatzen dut, bai. Eta film hontan ateatzea Exhibit rapero baita ateatzea, Brittany Murphy ateatzea hil zala, gaixoa, oso ona zan baita, Kim Basinger ateatzen da. Kim Basinger? Bai.
Buah, marabili. Ni gazte nintzenean Kim Basinger ja mito bazan. Ba, filman ateratzen da. Espaldi. Bai. Gaztetxo. Nik 10 urte nuzkanen, Kim Basinger ja itzaitezan Kim Basingeretaz iraganean bezala. In the music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. Bueno, Jon Etxabek erantzun digu, iepa, generalizazioak, etxin utziko ditu. Baina esaten du, nik ez de sekula denda baten ligatu. Eta bai, scientifically proved, zientifikoki erakutsita edo probatua. Abes batza baten abesteak polita egiten zaitu. Eta tenera bazea? Tenora izango. Tenorea bazea? Zesanik ez. Besarka bat, majos, beste batzutzako jo. Juri da on falla, Ez que... Asko usatzen zaite minen. Eta denbora asko. Garo, etnik nire gaztetasunean, Eminemen letrak ikasten. Bai. This is my life and these times are so hard. And it's getting even harder trying to feed and water my seed. Plus, see the thought I caught it between being a father and a prima donna. Baby mama drama screaming on it too much for me to want to stay in one spot. Another damn monotony's gotten me to the point I'm like a snail. I've got to formulate a plot. Baina, bueno, indeun bidai hau bukatuko deu Euskal Herrin. Eta Euskal Herria eta musika zerk lotzen ditu? Soinu jolearen semea. Bida, entzun. Soinu entzuten da? Nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. Ai, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? Pelikula ondan flipatu zidan Obabaren rekreazio estetiko garaiko horrek, gero beste gozatzuk ez gehiagi, baina Obaba garaia iragana iruditzen zait flipantea. Zerrenda sentimentalak. Soinu jolearen semea da 2018ko film bat, Fernando Bernuesek zuzendua, eta noski Bernardo Atxagaren izen bereko eleberrian oinarrituta dagoena. Eta, Gidoia bakizu zein moldatu zuen? Zeinek? Patxo Telleriak. Patxo Telleriak? Elkarrizketatu genuen. Dura gutxi. Bai. Erreparatu niriko lutik. Hemen bada... Tapikatu mortalea. Ui, miren, lehengoan ikusi genuen utzi mezu sinalaren ondoren antzez banean. Bai. Miren Arrieta. Eta soinu jolea. Mejor se lo piden a mí. Aitor Beltrán, ez? Honor badira, garaiaren arabera. Claro. Erabakiarekin sartu nintzen borroka armatuan. Azkar erabaki. Josebaren-gatik. Ketxokoetak. Nik hemen soinu jole bezala bai okinun pixkate txasko. Uste soinua benetan jotzen zuela aktoreak ez zuela gehiagi landu. Eta iruditzen zait hori badela ez, nola akordoia dan, alegia ez da hori piano batekin inoiz egiten. Zuizuzu pianista bat pelikulatean ikusten. Ez zuk akordoia jotzen zu. Bai. Ez ez inoiz ikusten pelikula batean pianista baten eskuetan akatsik. Ez ez ikusten ez dakit listen obra bat eta eskuak ez doazela obrarekin. Beti hartzen da kontuan, piano esku bikoizaile bat, edo ikasten dute pianoa jotzen. Nola da? A Star is Born pelikula da? A Star is Born da Lady Gaga eta Bradley Cooper. Bradley Cooperrek jotzeu, perfecto dena. Behar jotzeu? Plano batzutan, izan daiteke animazio bitartez, baino behintzat ez dago sentsazio bakar bat nun ikusten dezun eskua entzuten ari etzaren zerbait egiten. Beraz, ez da egite eskertzen da. Eta aldiz, akordearekin, gauza balio dut, pixkat, zafarrantxito. Baina tira. Karo, musikaz ez dakigunok ez gara hartzen hortaz. Ez dakit, nik uste, oaintxe jarriko bain izun pelikulas, kontatuko zinekela. Ez zindula sonatu piripipipi eta esku bat ikusuela pru egiten. Ez da asko jakin behar. Egia da. Baina tira, musikaz hitz egiten jarraitu behar dugula segituan, ez da? Bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eutxi ederrenari. Ze biberba politez. Bai. Ondo gelitzen dira. Elkarrekin batez ere ez? Eutxi ederrenari. Bai, gaur eutxi ederrenari, gitarauari buruz hitz egingo dugu,
eta lehen berritxarrakek Astran emon ban kontzertuen arire, gaur Astrak antolatu daben egitarau honen inguruen ibiliko gara, eta horretarako geugaz ekingo dugu Astrako kide dan Unai Olaeta. Eutxi, ederrenari egitarau honen barruen, kontzertuek topeu aldoguz, antzeslanak, zinema, liburu aurkezpenak, dokumental emanaldiak, eta, artisten artean, egon die adibidez Sara Zozaia, Amoranteak, Uxu Alberdi begongo da liburu baten aurkezpen batiten, eta zapatu honetan, lehen esan dugu moduen, eukin dugu, eukin nabi, eurek disfrutatzeko aukiri eukin nabienak, Lucas Delgado, taldeko kideak, Lucas Delgado, Rita Payez, Juan Pastor, eta, lehen esan dago moduen, sorpresa txiki bat egon zan, badirudi, Silvia Pérez Cruz atarazala, Silvia Pérez Cruz hain zoragarrizean emakume eta hain ahots zoragarrizean emakume hau atarazan nabestera, eta esan duztie oso unki garrizea izala kontzertue, eta, orokorrien oso harrera onari da izaten dekola gitarra honek, eta gu pila bat postuten gara, neuge Gernikarra nazelako, eta Gernikeko Astrak kulturangatik asko inabelako, eta, azteko, Astran historio konteko guapurtxu, Kontatu. Beraz, Unai Ola eta hor dauko, baina itxoin, Unai. Historia murgile behar dugula. Bai, berez Astra eraikinen izena da, baina, Astra da espazio autogestionatu bet, guztiz irekize dana, eta gauza ezberdinak erabakitzeko foroak dauzkana. Badeko asamblada bat, kudeaketa lan talde bat, egitarau lan talde bat, diru zaintza sarturantzen dan beste lan talde bat, eta komunikazioko talde bat. Unai Ola eta badabe bai komunikazioa sarturatzen dana. Eta, eutxi ederrenari hashtag abebadeki, ekin honek baduka hashtaka, Instagramen Astrako Instagrameko herrialdean ere ikusi alduzue. Eta, bagoaz, Astran munduen sartzen apur eta Astra 15 urte, bete deuz, abenduaren 24an okupatu zen, 2005ko abenduan 24an. Gabonetako oparia. Bai, da gogoandeko nibean izan nintzela, gogoandeko tolako manifestazio, ez da ditu nahi, hor bazau zen, manifestazio entzeko bat izan zen nolako... Venga, agurtuko dugu ja, Unai Ola eta arratsalde ondo, gitorri bigarren kafera. Arratsalde ondo. Besta nuen roieko naz. Eta, bitu, eutxi ederrenari egitaragoa izan, Unai, uste eta azaroaren 13 eta urtarrilen 23 arte iraungo dugu, ez? Bai, momentuz 3 hiletako egitaragoe osatu dugu, eta ja zigara lehenengoko ekimenakaz, zuk esan duzu moduen, oso harrera hona da bileukitzen, eta oso pozik gauz hartzen gauzen bide honegaitzik, bai. Eta esan duzu gainera, ardurari buruz, edmondo zuen prentxaurrekoan ardurari buruz egin duzue berba, eta argi itxi gure izen duzue, arduri ez tala bakarrik segurtasun distantziak mantentzia edo gordetzea, eskua garbitzea, musukoa jastea. Ardura bai dela, da gainera esan duzuen letra larriz, ez? Ardura bizitza duinari eusteare badala, ez? Bai, azkenien argideko guna da segurtasun neurrizen mantentzie bierrezkoa dela eta garrantzitsue gainera, baina bai ikusten dugu bai bizizer digunien jartzi eta bizizer deko zen bierrizenak eta garrantzizen motie bai inoiz baino importantia badala, ez da? Orduan arduratu izeti bai bizize zaintzie eta bizize deko guzen bierrizenari bai erantzun bat emotia dela, ez da? Ez bakarrik musukoa jartzie edo distantzize mantentzie, sino beste alor batzuk bai dauzela hor, landu aldienak eta estabizenak lantzen, ez da? Eta horregaz batera esan duzu bai, herriak bakarrik salba dezakela herria. Mugimenduan dagoen herriak bakarrik sortu ditzakela bere burua babesteko bideak, ez? Herria dela, herri bat aurrera ematen duena, politikari eza parte, ideologia eza parte. Bai, azkenien Astra bera,
herri mugimenduek sortzen dugu. Azkenien, Astran norbanakoak elkartik dauz, da eurek euren ekimen aurrera ataten dabe, bertan Astran. Ez da, Astra da, herramienta bat, Gernikeko herri mugimenduentzako euren ekimen eta euren jardune aurrera atarateko, ez da. Eta esaten dugunien herrisek bakarrik salba dezakela herrize, nik uste dut oingo kasun bebai demostre dala, ez da? Gernikeko kasu buruzengo dut berba, eta Gerniken hainbat dinamika sortu dire, pandemisen arira, eukidugu Gernikeko zaintza zarie, kriston lan nahin da bena biherri zen aukidaben jentiri laguntzeko, eukidugu bebai berakat sopa, oso iniziatiba politz bat, zala, Instagramen bitartez, eskaintza kultural bat eskaintzi jentieri, apurbeta menizetako, ez da, kuarentenie, bebai eukidugu bebai horre trinkete, antitxokoa. Ja penieda, baina ja euren jardune itzi dabe ja 20 urte eta gero, eta referente izen dide kultura alternatiboan kultura alternatiboan referente izen die bai Euskal Herri bai Gernike mailan eta Euskal Herri mailan bai, eta gero trinkete bai ez dugu, trinkete, Iparragirre bestu gure astu eurek atada benen programazio kulturala, ez da, orduan uste dut hor herrisek emon deuela erantzun, ez da, beste utxune batzuk tapetako, eta ni Gernikarra izen da, oso arron nau Gerniken egondan mugimenduegaz pandemian ziar. Bai, da, esan aldugu, Astra sortzaile, militante, kulturzale eta osasun langi eta ze osatute dauela eta ondo babestue. Eta, etxe bat zariela, ez? Eta, edorontzako etxe bat, esan dugu moduen espazio iriki bat zarie, eta, nik uste dut edonork parte hartu dezakela zeuzelan, edo lagundu alda bera, edo beren aportazioak emon alda bezala, ez? Bai, guztiz, Astrak dekona, hori, guk askotan esaten dugu, zubarik ez dau leloa erabiltzen, ez da? Azkenien, Gernikeko jentiek eta Gernikeko eragileen norbanakoak elkartiek eitzen dabe Astra. Astra bera ez da esebez. Astra da, gehiketa bat Gerniken dauzen agente ezberdinena. Orduen, hori da dekona politzia, ez da? Azkenien, danon hartien eroaten dela aurrera Astra proiektue. Nikolako gauzak haitxe gure izeteo Gernikera bueltatu nahi, eskerrik asko. Zorri, ikaroten gau. Hoi, gatziteko, tesio joan zekau, nire diagnostiko olbidea gertzen da, orduan ez dozti Gernikera guaten izten, baina, Eta guk ez izo guzten ez da, Ez, zu hemen. Ai, eskerrik asko, asko gure izten seinale. Unai, nik aldetu berentzun, zu noiz hasi zinen Astran, edo zein da zure arduri apurbete. Esan dugu kide zarela, baina zelan hasi zure ibilbidea Astran? Ni naz veteranotarikoa, Ni niko novela naz, baina batez ja urte batzuk. Astra erabiltzaile moduen betidanik. Nik beti eukidot rekuerdoa, Astra azkenien Gernike mailan oso referentia da, eta nor gitzi hau erabiltzaile gara, ez da. Baina era aktibo baten, erabakigunetan parte hartzen, asanbladatan parte hartzen, esango naben, oin dela 5 urte gutxi gora bera. Eta hori, alde batetik, lehen komente dozu moduen fariba komunikazio lantaldien ibiltzen daz gehiago, baina gero erabakigunetan bebai parte hartzeot, bai asanbladan, egitarau lantaldien eta kudaketa lantaldien. Esan zu novela zarela, baina badaroz, urtetxu batzuk, inatzen dut urte horietan aldaketa batzuk egon diela. Zela hau izan da aldaketa prozesu hori, hau da, azken urtietan zu sartu zinenetik, zer ikusi oso adibidez aldatu dala, edo zer diferente asomatzezu? Azkenien, Astrak nik uste dugu kiduen gaitasune da momentu oro adaptetan joateko, ez da? Etortze zien gauza berri zeri. Eta hori oso garrantzitsu da, azkenien. Ze urtiek aurrera doazen deinen, pertsona, komunidadien edo gizartien biherri zena, gogoak, gustoak aldatzen doaz. Eta bai lortu duena da, aldaketa horretara ondo adaptetie eta bizirik jarraitzi, ez da. Azkenien, adibidez emoteko, adibidez, elkarte batzuk lehen egon zienak ez dauz, berrizek sortzen die, horrek kudatu bidie, ez dakit, bai egon da dinamismo bat eta ondo jakin deu adaptetan garai berriz eta momentu bakotzien. Ze importantean dinamika, ez? Mugimendu horretan jardutea. Eta, ez dakit, ze ekimenek edo zerke uste duzu piztu da bela interes gehiago igual jentien artien, ez dakit, kontzertuek edo antzeslanak edo igual espektakuloren batek, zer da jentik gehiago atrapetan da bena? Egiz esan, ekimen danak dire Astran dekiez sarma berezi bat, ez da? Azkenien,
nik uste dut autogestinotik eta bolondresak azeitzen dizen lan guztizek badekila bere kutsu politz bat edo ez dakit romantikoa. Barkatu? Eta beren publikoa bai, igual. Bai, orduen dana deki esozer, ez da? Baina, bueno, destake bierko bana ben, edo, bueno, lehen egon azpentzetan apurbete ze ekimen izen dinola nastran esan guratzuek, eukiko gendun 10. urte horrena, oindala 5 urte ospatu genduna, eta, bueno, herri guztize involukrezan, oso ekitaldi politz bat izen zan, oso emotiboa, eta hori, oso rekuerdo politxe dekote 10. urte horrena, gero Berritzarrak bai komente dozue, Berritzarrak erabaki ban bere jiri, amaiera jiri astran hasti, ez da? Orduen guretzako gore bat izen zan Berritzarrak itzen da moduko talde historiko batek, lehenengo kontzertue agur esateko astran izeti, oso politxe izen zan. Da gero, bueno, ez da guraztu ez, astien zierra astran dauzen ekimenak, ez da? Azkenien, astra bizirik dau asteko guztizetan, eta asteko egunero dauz, hainbat itzaldi, hainbat ikastaro, bilerak, orduen, horrek bai astra bizirik mantentzen dugu, eta igual ez dira hain entzunek kontzertu handi bat dekon bomboa edo dekone oi hartzune, baina bai badi importantia guretzako eta astra bizirik mantentzen dabe. Bai, bueno, ez da gizu Goiuri eta Inigo Egonda zauzien? Nien aizean. Ez, ezagutu bizu. Baina, bueno, nik aldetu nahi nun? Bai, bota. Zen nola, nahi zenean, baina jungo naiz. Orduan, etorkizunako ze plan? Zerekin amesten dezue? Bueno, oso galdera potenti da, momentuz, gauzak zelan dauzen ikusitze, nik uste epe laburrera begire gauzela, geizen bat. Argideko gu astra bizirik mantenduko urte askotan, baina momentu zein duguna oingo iruiletarako hor fokalize gara, esango neke. Zer dekogunolan horizonte urbilien, dekoguna da 15. urte horrena, izango dela oingo abenduen. Eta hor bagabiz ja gauzatzuek pentsetan eta gauzatzuek prestatzen, ze 15 urte ez die numero borobile da eta ospatu inbiko dugu aldan moduen eta segurtasun neurri guztizek mantenduz, klaro. Lehen barra bat beuki zen duen, ez? Bunai hori uste diakenduko zen duela. Bai, bueno, dago, beuki momentuen zarratute dauela, baina, bueno, beko pisuen egoten da barra bat, eta bertan, jenti aliziten da telefono. Seinale bat dela, unai, hola eta agurtu alizateko, baduzue zeregin mordoa, eta kontatu diguzenarekin ez da makala hartu duzuen erronka. Jarraituko dugu, eta gure agendan ere buruan izango dugu astrak dituen ekimen guzti horiek, eta guk ere jarraituko dugu gertutik, bi hitz horiei helduta, edernari eutxita, astaren egitasmoi jarraituz. Beraz, unai, hartu telefono lasai, guk ere aurrera egingo dugu bigarren kafean, eta mila esker. Zue, rekazko eta astran egongo gara itxaroten. Bakizu nik unai txikitxutatik esetutetela. Baina, hor, unai aldatu da eta zufari bortxortzea. Telefonoak eten aldi eman du, jarraitu nahi baduzu jarraituko dugu, nik unaien gatik egiten nuen. Telefonana, ez tozetan hartu bierroin, tranquil. Vale. Fariba, ontzea zu zigortuta eta alde indezu etxetik astra juteko? Ziurren ripai. Maten bai. Eta, niz digorrak ateatzen gote nintzen. Eta unai, zelan harrapatu zaitxo guzti honek apakitze, nahiko galdera tipikoa dela ez? Baina, ez dakit, igual gauzasko zen euskaten antolatute edo plan pillo batein errepentetana bertan bera utzi behar izan duzu, edo... Bai, oso dramatikoa izan zen momentu, egon ginen Lekuek Festivalien justo barruen, osea, ja Lekuek Festivala aurrera eroaten, Lekuek Festivala da Gerniken ditzen da musika festival bat, Iparragirre, Trinket eta Astran artien, eta ja azkenengo asteburu bakarrik litzeak, unzan martxoko erdialdie, eta, hor etorzan dana jeusiakun, da, ez genuen espero zelako magnitudikiko ban honek, ez da, nik uste dinok. Eta, arduratxu jokatu bigendun, eta sarratu genduzuen astrako atiek berehala. Eta segiduen pentsa gendun astra biziri mantendu bidala, eta komunidadi zaintzi eziago zala importantina orduen. Astero bilerak mantendu genduzen, online itzen genduzen, eta hori, bihurtu ziren jakudak eta bilera baino gisa, elkar zaintzeko bilerak apurbet sortu ziren. Eta,
hori biziri mantendu gara, eta ja deseskaladan eta hasi gara ja gauza mobitzen, baina oin emongo dugu ja aurrera pausu potolo bat, utzi derrenari dinamiki eta dugunien, vamos. Vale. Eta sorpresan emate duki oso anekdotaren bat boragine guzti honetan, zaitasun guzti hauetan, ez dakit, harritu zaitzuen zerbait, edo igual zeu zer barriz ikusi zue, edo zeu zer barriz deskubritu zue. Bueno, alde batetik, emondozko aukeria apurbet hausnartzeko eta disiplina gehiz hausnartzeko adibidez. Igual astan lehen bai zentretan jengiz hau musikarloan, zuzenekoakaz, eta egitarau berri honetan bai sartu dugu, antzerkize, Jonander Urresti ukiko dugu, dantza bai sartu dugu Ziomara Ormaetxegaz, bueno, horrek emozku bai aukeri disiplina kultural giza usartzeko hori alde batetik, eta beste gauza bat nabarmenduko nabena da eukidogun harrera ona, ezta? Bai herrizen aldetik, bai musikarizen aldetik, oso erantzun nauki dugu, eskertu dugu jentiek mezu positibo bat hainbeste negatibidade barruen, eta hori nabarmenduko naben bai. Harrera ona eta eskertu indozkula jentiek kaleratu dugun mezu positiboa. Eiz esan, astrak badeko kriston xarma berizize, bai, notzut, así que nik danok animeta hotzuet, joatera, eta eutxi dernariko gitara honetaz disfrutatzera. Sarrerak salgai dauz, ez dakit nola lortu aldien sarrerak, internet bidez. Sarrerak egongo di salgai, astelenetik ostiralera, postetatik sortirela, bertan fizikoan. Fizikoak die, claro. Baina oin mobidu zingarelez, bueno. Igual gatu dukiko gu. Gernika Power beharko dute, noski. Gernika Power izan beharko du. Bai, hori da. Bale, Informazio gehiago nahi duenak ala ere, astragernika.net webgunean aurki dezake, abildua Astragernika Facebooken, Twitterren, Instagramen ere bazarete honai, beraz, sozial guztietan topatuko dute. Bai, gertatu denaren lekukoa, dagoeneko ikusi dugu hor joan den larumateko kontzertuko bideotxoak badirela, Silvia Pérez Cruz eta Delgado eta konpainarekin, eta baita datozen ekitaldi hoietaz ere. Iker Lauroba izango da. Iker Lauroba izango da. Bai, Iker Lauroba eta beste urtaroa. Bueno, bariko honetan eukiko Lauroba eta igandien eukiko dugu Isa Sakara bere disko berriz aurkezten. Kriston. Una historizonak eitzen zauzien lanagaitxik. Eta zorterik onena. Eta eskerrik asko. Izan ondo. Agur. Agur. Keep calm and bigarren kafea. Esnatu berria naiz ta ez dut irekin nahi libratuko menauen ate sorta. Leioekin aski zait, ez dago inor gure zait, jendez gainezka dagoen kale hortan. Argia profitatu, zamez bat idatzi dut, erinekatu honen azalean. Ea irauten duen, badakizue hemen, memoria zabatzen digutela. Tristea da dena, ospatu behar da. Oraindik dena, lortzen Aipatu dugu, gaur urtebete Berritxarrak taldeak agur esan zuela, eta ez dakit, efemeride hori etzuen buruan, nora Oteizak, baina gaur esan du, tira, gaurko txakurren estresaren inguruko saioa abiatzeko Berritxarrakin oreka kantua prestatu. Atxaldeon eta ongietorri nora azteko, baina asmatu duzu, Atxaldeon, bai, asmatu dut. Baina etzenekin, Ez nekin. Beno, guauko Nora Oteiza txakur zitzaile eta gure kolaboratzaile denarekin gaur Eider Fernandez dugu, zintzoa txakur zikitatik, biologoa, etologoa, txakur zitzaile eta txakurren estresean ere aditua dena. Berari ere, gure ongitorria, bigarren kafera ongitorri. Eskerrik asko. Bueno, ja biak aurkeztuta, gu ez gara estresatuko, baina zuek konta iguzue, zer da estresa edo estresa txakurrena eta gurea ezberdina alda, hori ere ez daukatu zo garbi. Bueno, alde batetik estresari buruzari garenean gorputzaren erantzun bati buruzari gara,
Eta erantzun hori gertatzen da gorputza moldatu behar denean ingurunean ematen diren aldaketen inguruan. Orduan, fisiologikoki erantzun naturala da eta ematen da hori gorputzak moldatu behar duenean ingurunean aldaketak ematen direnean. Eta badu funtzio bat gainera. Bai. Hasiera batean laguntzea behar luke izan. Gero nola kudeatzen dugun beste kontua da, ez? Bai, guk edo txakurrek denbora daukagunean ingurunera moldatzeko, estresak erantzun normala ematen dago eta orduan ez da arazorik sortzen. Izatez horretarako dago biologikoki, ez da gorputza moldatu al izateko. Eta beste alde baita hori ez, biziraupenerako erantzun bat da ere, eta arriskutako egoeretan ez, aktibatzen zaigun zerbait da, eta gure gorputzari erantzun azkarrak emateko aukera ematen dio. Estresa ez balego ezingo genituzke, erantzun azkar horiek emateko aukera izango, eta honek ere, gure biziraupenarekin noski zerikusia dauka, bai gurekin eta bai gizakiak ez diren animaliekin ere. Hau da, azterketetan bezala, estres puntu bat ez balin baukazu ez dezula ikasten. Hori da, baina gehiagi balin baukazu ere, ataskatu egiten zara, ez? Beraz, estres egokia edo, estres, balekoa edo badago, edo ez? Bai, biologikoki ezberdintasun bat dago estres puntuala edo zuk esaten duzun estres horretan eta kronikoki geratzen den estresean. Estres puntualak ez du arazorik ematen, izatez hori norak esaten dauena biziraupen modu bat da, ez? Gorputzak erantzun behar du zeo zer gertatzen denean edo arriskuren bat dagoenean, baina gure pertzepzioa arriskuen inguruan azkenean orokortu egiten denean edo dena iruditzen zaigunean arriskutsu, hor bai eratzen dela erantzun jarrai bat zeinek arazoak ematen dituen. Arriskua planteatzen dugu estresaren aurka edo, baina arriskutik aratago ere estresatzen gara, ez? Bai, azkenean gure gorputzak irakurtzen ditu naiz eta biziraupenerako arriskutsuak ez diren egoeretan bizi, gure estresaren erantzuna berdina da. Orduan gure gure gorputzak erantzuten du bizirauteko arriskuan egongo balitz bezala. Estresak horrela ez du hori bereizten. Orduan funtzionamendua aktibatzen da berdin. Eta Eiderrek esan duenaren inguruan, hori azkenean da sistema bat oso azkar aktibatzen dena, eta gorputz guztia alertan oso azkar jartzen duena, baina gero pasatzen dena da hori ez, behar duela denbora luze bat, gorputzak berriro bere ongizatera edo egoera normalera bueltatzeko, ez? Eta hemen izaten da talka, ez? Azkenean egunerokoan egokitze hortan egon behar degula pentsatzen baldin badugu edo gure gorputzak hori irakurtzen baldin badu, azkenean ez daukagu denbora, ez? Errekuperatzeko eta hor sortzen da Eiderrek esan duen estres kroniko hori eta arazoak ekartzen dizkigun hori. Bai, hor arazoa dago azkenean arriskuak ez direlako objektiboak, ez? Kontekstuaren pertzepzioaren inguruan ari gara. Orduan, norak esan duen bezala, badauz gauza batzuk arriskutsuanak direnak objektiboki edo gure bizitza arriskutan ipintzen dutenak, baina beste gauza asko arriskutsu edo ez izateko aukera hori gure pertzepzioan dago. Eta hor bai estresak badauka zerikusia, estresa igo egiten denean, hainbat egoera zeinek arriskurik ez daukaten guretzat arriskutsu izaten dira. Pertzepzioa hori da. Dugu, ez? Azkenean, holistiko ez? Eta orduan, honek zer ikusia dauka, zenbat esperientzi ditugun, zenbat esperientzi bizi izan ditugun, gure egokitzeko almen hori edo, gure sinesmenen arabera, horredenak estresean dauka eragin zuzen bat. Resilientzia. Oso guretik ari gara, alegia gizakion estresetik, eta noski entzuleak antzeman gauzuen dagoeneko, Nora eta Eiderrekin txakurren estresari buruz hitz egin behar dugula. Horreratu dugu, zein da parekotasuna eta zein da ezberdintasuna, alegia, non markatu beharko genuke, desberdintasunik badago behintzat, txakurren eta gizakion arteko alde hori? Fisiologikoki antzandia daukagu, gorputzaren erantzuna ia berdina da. Baina ze gauza diren estresore ezberdinak dira txakurretan eta gure ingurunean. Azkenengo ikerketa batzuek bai azaldu digute nola pertsonak edo txakurrak familietan bizi dira, guk lantzen ditugun txakurrak behintzat familietan bizi dira. Ez da txakur guztien egoera, baina bai gurekin kontaktua daukatenak, eta txakurra eta familiaren estresaren grafika paraleloa da.
Orduan alde batetik txakurren estresa eta gurea fisiologiko antzekoa da, baina gainera gure estresak txakurrengan eragin kristolako eragina dauka, eta txakurrek estresarekin edo ingurunearen kudeaketarekin arazoak dituztenean guretzako bebai estresore dira gure txakurrak. Orduan, ez da bakarrik fisiologiko antzekoak direla, baizik eta esku hartuta ibiltzen garela horretan, familian txakurrak dauzenean, orduan eraginago hor handia da. Hor, bai, ez oso nola. Ez hori azkenean osmotikoak direla hortan, eta emozioak bezala estresa ere, nola eragiten dien gure estresak eta nola bihurtu daitekeen, ez? Azkenean beraien estresak nola eragiten duen gure estresa beraiei eta nola hortikan ateratzea azkenean zailtzen zaigun eta hor dago gure lana, ez? Azkenean nola moztu. Bata beste eratzetik ez ibiltzeko. Nik beti esaten dut hor ziklo bat dagoela, zeinetan estresak arazoak ematen dituen eta arazoek estresa ematen duten, orduan non hor ebaki bat egin behar dugu eta kudeatzen hasi. Ez dakit zer dagokigun galdetzea. Zer sortzen duen txakurrengan estresa, edo lehenago aztertu beharko genuken zer den txakur estresatu bat, nola antzematen dugun? Nondik abiatuko garen? Bueno. Agian sintomatatik, zer den txakur estresatu bat? Bai, estres kronikoa daukaten txakurrek sintomatologia bat aurkezten dute, baina esan behar dugu beba, igual aurrerago hitz egingo du gorren inguruan, tipologia guztiek ez dutela erantzun berbera ematen. Hau da, isa txakur batek ez du hartzai txakur baten erantzun berberak emango. Baina hor baditugu erantzun fisiologiko batzuk eta adibidez osasun arazoak ematen dituzte batzutan txakur oso estresatuta gerta daiteke, hori bai dela gure gizakietan ikusiko dugu berdina. Liseria aparatuko arazoak ematen dituzte batzutan, adibidez txakurrek egiteko kaka egiteko modua, estresak egiten du bai azal arazoak izatea, oso tipikoa da dermatitis, adibidez gizakiotan ere gertatu egiten dana. Nik askotan begiratzen ditut hori da profesionalki igual mania bat, nik estresa lantzen dut batez ere, nire gairi gogokoena da, eta askotan fijatzen naz, begi ingurunean, txakurrek estresan daukatenean hile falta izaten dute. Bai, izatez pertsona batzuek uste dute beren txakurra olakoa dela, eta estresa lantzen hasten garenean hile ateratzen da, hor begi ingurunean. Bai, izan ditugu bai, adibidez, janariarekin arazoa daukatenak, intolerantzia edo alergia diagnostikoa zeukatenak, eta estresa lantzean arazo horiek desagertu egin dira. Orduan, arazoa zen fisiologikoa, ezik eta estresak sortzen dituela hainbat arazo fisiologiko, zeinek ematen dituztenak gero sintomatologia konkretua. Bai, azkenean hori estresaren sistemak egiten duena da, ez, momentuan beharrezkoak ez diren funtzionamenduak geldotzen ditu adibidez, ez, adibidez digestioa eta bigarrengo plano batean sartzen da eta prioritatea ematen dio beste gauza batzuri, ze azkenean gure bizitza jokoan dagoela nabari du. Orduan, momentu batean ez adibide bat jartzeko, lehoi batek jarraitzen baldin badigu, guk nahi deguna da korrika atera, ez? Eta momentu hortan digestio egiten baldin bagaude, digestioan egiten ari geran indar guzti hori edo energia guzti hori, joaten da muskuluetara, bihotzaren taupadak jotzen dira, eta hortan zentratzen da. Orain, estres kroniko batean bizi baldin bagera, ez? Eiderrek esan duen bezala, azkenean aparatu digestiboan eta arazoekin topa gaitezke. Eta gero badauz beste sintoma batzu konportamentalak direnak, ez? Adibidez, kotxeen atzetik korrika ateratzen diren txakurrak, edo umeen atzetik korrika ateratzen diren txakurrak, edo gauzak kontrolik gabe jaten dituztenak, adibidez, makillak edo olako gauzak. Osea, izatez, estresak eman ditzake ezagutzen ditugun arazo ia guztiak. Bai, dago gauza batzuk gainera batzuetan grazia egiten digutenak, ez? Txakurrak beraien isatxa, ez? Jarraitzea, daude estereotipiak deitzen zaizkie, ez? Eta dira konportamendu batzuk errepikatzen direnak, eta inungo zentzuri gabe gainera, ez daukate inungo objektiborik. Osea, berez ikusten duzut, ez daukate zentzua zoologikoetan eta asko ematen da animaliekin, bai? Baina ezin da izan bakarrik jolas bat eta listo. Osa, nire txakurra gadiez bai, ematen batzutan bueltak bere izantza harrapatu nahian.
Da niri grazia egiten zian. Ez da jolasa, bueno, gizakiotan hori tok moduan diagnostikatzen da. Osea, da hori obsesibo-kompulsibo edo. Bueno, arantzien behin egiten man, igual ez da idaztien behin edo. Baina gertalike adibidez, igual estresa izatea kronikoa, baina momenturen batean zer estresa sortzea eta momentu horretan egitea. Hori guk atzazalak aginkatzea bezala. Zuko juri estresa ukazu? Batzutan bai. Bai, ez tok pixka dukitzezu, Bai, nire lankideek estresatzen auto. Abus horien gaineko Lankideak? Labankada tiro. Nik esan du lankideak. Lankideak, pluralien. Lankide batek. Vale. Ba, zer esadan, haulenarekin sortu hori. Idatziko lukeen bezain libre. Spray, padi rekalde eta itxua, Durangoko azokan izango den beste proiektuetako bat ari gara entzuten. Zarantzazu, ez Coca-Cola, unibertsitatean lizuntzen diren literatur irakasleen babes. Estasiga bentzuteko playlista badu Durangoko azokak prest. Zenbat egon geratzen dira, Juri? Zein da bigarren kafeko telefono zenbakia? 6-8-8-7-5 Inoiz abandonatu behar izanez genituen kale hauetan. Galderarik egin nahi bali maduzu, txakurraren estresaren inguruan, Goiuriren token inguruan, Faribaren asteburuko gertakizun emozionanteen inguruan, nire atzoko parranda, inguruan, 6-8-8-7-5-8-8 izaten zuen Goiuri gila ez da? Izan dut? 6-8-8-7-5-8-8 bota zure mezua, eta Eiderrek eta Norak erantzungo dute, ea adibidez, Goiurik dituen tokak estresarekin lotuta dauden, ala ez. Kronikoak dien, ala ez? Hori da. Eta 12 egun geratzen dira Durangoko azokarako. Osondo, azkar zabiltza, Bazuka baten erritmopean, eta alde egizu, MTV-tik Fast Goiuri. Kultura otzanetik. Speedy Goiuri. Fast and Furious. Lagundu, mesedez! Bueno, beraz, laburtuz. Laburtuz ez, baino pixkate gaia zentratuz. Badaude joera batzuk txakurrengan estresarekin lotu eta errazantzeman dizakegunak. Akaso horiek berriro labur bildu ditzakegu edo hortxe geratzen ari ginen. Baina, bai, eipatu dugu gizakion ganako antzekotasun hori ikusten dela, alegia txakur batek estres egoera puntualak balin baditu, horrek luke arazo gehiagiri sortu beharko, baina estres hori kronifikatzen denean edo egoera edo estimulo ezberdinak erasotza eta arriskotzat ikusten dituenean hor estresa kronifikatzen dela eta hor sortzen direla. Arazoetako batzuk jarrera aldekoak, beste batzuk aipatu ditugu azalari dagozkionak, hileri gabeko guneak agertzearenak. Fisiologikoak, bai. Egin dugu enkestatxo bat ere Instagramen galdetzen deari, ea beraien ikuspuntutik ze erantzun izan dezake, estresatutako. Inigo, zo badakizu enkestak egiten Instagramen? Segure eset. Bai, badakit, baina aztu ingo zaiz, porque aspaldi ez dugu bat ere. Toma! Asko maitu du elkar ez pentsa. Ez emezta. Alde bakarrekoa da. Zer dio inkestak, non egin duzu, guauen, zintzoan, bitan? Bueno, nik histori bat egin nun eta galdetu nun, eta bueno, egia esan orokorrean erantzunak nahiko antzekoak izan dira, eta bueno, batek esaten zuen hori, erreaktibitate atari baxuagoa, hau da, erreaktiboagoa daudela, gestio erramintak era egokian erabiltzeko zailtasuna, bai? Eta osasun fisikoan eragina, bai? Hori izan da orokorrean jendeak erantzun duena eta nola bai laburbiltzen du pixka bat, ez? Trebatutako jendeak erantzun du bai, Badaki zer dion. Bai. Horrek ez du bali, emargenon gukin kesta Goiuri. Bueno, eta beraz, pixkat gaia zentratu zen, nire deszentratu naiz ja, Goiurirekin sartzea oso divertigarria da, gero zentratutzen naiz. Deszentratutzen naiz. Bueno, ez dakit garbi utzi dugun zergatik gertatzen den estres hau txakurrengan, eta batez ere, nik uste jendeak entzun nahiko dela, hori gertatzen bada, nola saiestu zer egin daiteken estres hori kontrolatzeko. Nik alde batetik zatituko nuke, bi zatitan egiten dut gehienetan, alde batetik zer daukan txakurrak faltan, eta beste alde batetik zer daukan txakurran sobran.
Orduan, gehienetan gertatzen dena da sobreestimulazio prozesu bat dagoela, arazoak txikitatik sortzen dira askotan, ze txikitan esperientzia traumatikoak gertatzen direnean gero estresa kudeatzeko aukera edo kapazitate hori nahiko minduta ikusten da, orduan horrek badauka parte bat, ze gure ingurunean ez da ondo egiten, amaren banaketa eta destete edo dena delakoa. Orduan horia izaten dugu estresa kudeatzeko arazoak izaten dituen txakurra. Orduan, horrez gain, gero sartzen badugu gure gizarte honetan, zeinetan mugimendua dagoen, sarata dagoen, pertsonak dauzen denbora guztian, txakurrei kosta egiten zaie askotan egoera horiek kudeatzea hasiera batetik. Orduan nik hasiera baten saiatzen nazena da beti estimulazio hori jeisten. Eta txakurrak aukera izatea ingurune hori beste modu batean hartzeko, kontekstuaren pertzepzioa aldatzeko. Eta beste alde batetik ikusten dugu askotan, beraien behar izanak ez dauzela beteta. Komunikazio falta bai, askotan kostatzen zaigu, ni 13 urte daramat txakur munduan lan egiten, eta komunikazioan adituekin ari gara orain formatzen, eta gauza berri piloa ikasten, orduan. Badakigu familientzako txakurrak irakurtzea ez dela batere erraza. Orduan, ez da erraza jakitea zer daukaten faltan. Baina nik esango nuke parte soziala askotan faltan daukatela. Lagun falta, baina txakur lagun falta. Bai. Osea, jendea parketara juten da eta jendea saiatzen da txakurrekin egoten, baina ez du kontutan izaten bere txakurrak zein txakurrekin egon nahi duten. Bakizu zerta jutean jendea parketa txakurrekin? Ligatzea. Bum! Baina orain Tinderra dago, utzi txakurrak bakean eta... Sozializatzea juten da jende asko, Bai. Egongo da Tinder bat zure txakurrai bikotea bilatzeko? Ai, ama. Kontuz ematen ditugun ideekin, mesedez. No izango zan txakurren Tinderra. Behaiek erakitzeko zu jartzizo txakurrari horrean mobila eta... Claro. Eta gero tokatzen zaizu justu zure txakurra maite mintzen dela, zuk gorrotatzen duzun tipo baten txakurrakin. Bueno, igual gorrotatzen zen un pertsona hori, baina gero de repente konturatzen zara txakurren arteko rollo honetatik hortatik abituta, ez zizula ingaizki lortzen. Ai, Capuleto eta Montesco, que zela. Ai. Gaizki bukatu zen historia horrek. Capuleto eta Montesco. Oida, adibidez, ikusi duzu maiera, pelikula horretan. Romeo eta Julieta, zekizanik. Ni gauza desango izuet, nikokin un txakur bat, 13 urtez. Non dao, que yo lo vea. Hiltzan, gaixua. Gaizu. Baina parraiteu. Baina, bueno. Argazkik badauzka politia. Bai, kiston txakur politia, bastor aleman edo hartzai alemania eder bat, enun ligatu txakurrarekin bizitzan. Baina, zenbat urte zen euskan? Jo, txakurre txiko zan etxira, nik 11 itula, 25 arte, mantzidan bizitzak ba? Bai, mantzitzen du, bai. Esan, ligatu zerbait ligatzen nun, baina txakurra eskerrez. Bueno, orduan txakurranen komunikazioa ginen. Piripipi. Ni nahi nun esan, Eidarrek esan duenaren hildora, bai, txikitatikan azkenean estresaren kudeaketa eta garrantzitsua dela, edo asko estimulatzen ditugula txakurkumeak, eta hortikan aurrera estresaren kudeaketa zailtzen zaiela, kontutan izan behar degula, ere amaren, gestazioan dagoenean ama eta txakurkumeak amaren barrenean daudenean, azkeneko 2 aste horietako, gestazioko azkeneko 2 astetan amak nozitzen duen estresaren arabera, txakurkume horietan izaten duen influentzia zerikusia daukala ere gero txakurkume horien estresaren kudeaketarekin. Ez dakit ondo esplikatu nahi zen. Izatez, az gaitezke amaren estresaren kudeaketarekin, montarekin, hori samarroan. Zapila bat dago atzetik, baina bai. Monta hori nola gertatu den, askotan ze buru gogor jabek nahi dugun txakurronek eta ark elkarrekin txakurkumeak izatea, eta askotan, ez dakit, baina bortxaketatik gertu ikusten ditugula egoerak, ez? Bai, izatez askotan namek akatzen dituzte kumeak, eta jendeak ez du lertzen, baina gero historia kontatzen bai zute askotan traumatikoak izaten dira. Orduan hori azten gara oso arazotsuak izango diren kume batzurekin. Gero kumeak direla ulertu behar da, eta jendeak uste du 4 hilabeteko txakur batekin mendiko buelta egitea joan daitekela 3 orduz. Eta txakur horrengan ikargarezko kalteak sortzen ari garela, ez? Bueno, hori da. Hor espektatibak dauz barruan, eta nik uste dut espektatibak eta beldurrek egiten dutela piloa min txakurretan. Ezkenan zu txakur bat hartzen duzu, eta zuk txakur horren hor
hori nola izango delakoaren ideia daukazu, baina zure ideia eta txakur hori ez dute bat egiten askotan, eta hor bai dagoela talka bat, ez gogorra gainera. Eta askotan zaila da, ez, hau ulertzea jendeak, ze azkenean, eskeni konturatzen naiz, umekin ere asko pasatzen dela hau, eta umekin jau pasatzen baldin bada, ez baldin baukagu empatia bat, ez, gure espezie berekoekin, eta zaila dela, ez, eta gehiago txakurrengan daukagun perspektiba horrekin empatizatzea, horrelako arazoak izan ditzaketela, eta estresak horrelako eragina izan dezakela beraiengan, ez, orduan zaila da. Beraz, arazo fisikoak sorditzakegu, batez ere oraindik formakuntza aldetik, beren zurrak, giharrak, ehunak eta bar, ez daudelako behar bezala osatuta, baina psikologikoki ere txakur hori lauiaeteko txakurkume bada, eta hor ere badago kalte bat, eta uste dut hortxe sortzen direla, ez? Espektatiba gehiagi ukitz hortatik, sobreestimulazioa, eta hortik estresa. Bai, eta exigentzia altuak ere, lauiateko txakur batzuetan, ze azkar nahi ditugun gauzak lortzea egitea beraiek, eta ezin dute, eta orduan exigentzia altu badago, eta horrek estres asko sortzen du. Eta fisiologikoki ere, edo fizikoki ere estresak, esan nahi zut txakurkume batek estres asko baldin bauka, agian ez da iritsiko aztea ondo ere, osea, ez urren, esan nahi zut, garapenean ere eragin bat izan dezakela, osea, puntu hori eta horretaraino. Burmuinak, burmuinaren garapenan hor kristolako eragin gogorra egiten dugu bebai. Osea, txakurrak txikiak diesenean 4 hilabeterekin adibidez, edo batzutan txikiago hartzen ditugu 2 hilabeterekin, edo 2 hilabete eta erdirekin, burua ez dago prest estres puntual hori ez da ere ondo eramateko. Osea, txakur horiek amarekin balego, askotan egoten dira amaren ia barruan, edo, bueno, ama eta nahi arrebekin egoten dira kontaktuan ia 24 orduz. Orduan, guk hartzen ditugunean, egoera hori guztiz aldatzen da eta oso drastikoa izaten da. Eta eurek ez dauz prest hori kudeatzeko. Orduan, arazoa gainera da, adin horriekin estresa handia denean, gero txakurroren estresa kudeatzeko gaitasuna minduta ikusten dela, baina bizitza osorako. Osea, gero nagusitan bebai ez dute ondo kudeatuko, ondo kudea daitezkeen hainbat egoera. Eta horrek ja arazo gogorrak ematen ditu, eta ez da bakarrik arazo gogorrak ematen dituela, baizik eta gure gaitasuna horretan eragina izateko ez dela bajua dela. Ezin ditugu minak guztiz konpondu, hor traumak eta hola geratzen direzenean, hor badauz zauri batzuk itxi daitezkenak, baina utziko markak utziko dituzte. Bueno, okerrenean jarrita, gauzak ez dira ondo egin, baina zuen gana iritsi da. Urte bete, urte terdi duen, txakur oraindik oso gazte bat, txakur kume deitakioken, baina bintzat txakur oso gaztetxo bat, eta badu estresa, eta antzeman duzue. Zer egin daiteke txakur horren estres hori orekatzeko, kontrolatzeko, nola lantzen da hori? Gainera urte terdirekin adolescentzian justo da, ez da dinik gogorrena naiz eta txakur erosoa izan edo ondo maldatutako txakurra adin hori benetan txarra izaten da. Bueno, nik alde batetik egiten dudana da landu bere egunerokoa, ez? Zeintzu irteera egiten dituzten, zein ordutan, zenbat iraupen, nondik ateratzen direzen, kalera ateratzeko ze material eramaten duten, material erosoa izan behar du, guk adibidez gehienetan arnez erabiltzen dugu eta uela luzeak, txakurrek behar dutelako, osea, pentsatu behar dugu hori dela beraien sozializazio aukera bakarra, berankon espezifikoekin, ez? Askok gizakiekin bizidra, baina ez daukate txakur gehiagorik etxean. Orduan, guretzat garrantzitsua da kalera ateratzeko material hori erosoa izatea txakurrarentzako. Gero bestalde batetik niretzat garrantzitsua da estimulazio ordutegiak kontrolatzea, osea, estres handia badaukat, adibidez, jendeak sortzen badio estresa, hasiera baten bilatzea jende gutxi dagoen ordutegi bat kalera ateratzeko. Dena den, nire lan egiteko moduarekin hasiera baten egiten dugu estresore gehienak kendu, eta saiatzen gara mundua berriro aurkezten. Gero estresore horiek jasan alizateko. Osea, apur bat burbuila batean sartu, baina 15 egun edo 20 egunez, eta gero ja kalera berriro ataratzen eta eguneroko hori moldatzen, geroz eta gauza gehiago kudeatu ahal izateko. Otxamar sona ezak, baina reset moduko bat egiten da. Bai, reset bat denentzako, Bai, bale, guzako. Jabe pila bat eskertzen dute hori ere. Bueno, sozialki oso gogorra da, arazoak dituen txakur bat kalera ateratzea egunero, 3 edo 4 edo, bueno, dena delakoa, osea, sozialki gogorra da. Eta sozialki hori, estresa jasatzen dute.
Bai, eta hor sortzen da zirkulu hori, ez jabea estresatuta, txakurra estresatuta, eta txakurrak azkar konpondu nahi, txakurra gaztetxoa da, eta dena hor bueltaka. Hola galderatxo eta argitzarren, jendea pentsazak, esken, txakurrak egiten du zaunka asko. Hori arrazoi asko gatik izan daiteke, akaso ez bakarrik estresagatik, edo akaso ez estresagatik, ez dugu gauza guzti hau edo zein egoera estresera mugatu behar, ez? Gainera, zaunka egitearena alde batetik hitz egin beharko genuke tipologien inguruan, ez? Daude txakur batzuek, zein historikoki beraietan potentzatu egin dana, justu hori dana, ez? Adibidez, azkenengo ikastaroan hitz egiten zuten bigelen inguruan. Bigelak dira eizatzakurrak, baina beraietan landu dana da presa bat bilatzea eta zaunka abizatzea. Orduan, bigel bat badaukazu eta berak zeozer komunikatu behar badizu, be tendentzia zaunka egitearena da. Orduan, adibide bat da, baina badauz tipologia batzuk zeintzuetan potentziatu dan pilo bat historikoki edo evolutiboki justo zaunka egitea. Orduan, zaunka egiten duen txakur bat nahi ez baduzu, ikusi behar duzu hasiera baten behintzat zein tipologia hartuko duzun, edo zein egoeratan ikusiko den txakur hori eta nola kudeatuko dituen. Orduan, nik alde batetik hor argituko nuke hori tipologiaren aldetik, badauzela zaunka gehiago egiten duten txakurrak eta zaunka gutxiago egiten duten txakurrak. Eta gero ere izan daiteke txakur bat azkenean ez ikusia sentitzen denean, nolabait espresatu beharra izatea, txakur txikiekin asko pasatzen da, txakur txikiekin zenbatek esatute, eske zaunka pila diten dute, eske inork ez die kasu egiten, eta da munduan beraiek ikasi duten modua egoteko, kasu egiteko azkenean. Letrero luminoso, eske azkenean ez dira zu kasurik egiten, eta zaunka egiten dudanean norbaitek entzuten du behintzat eta kasu egiten dit, azkenean erramienta moduen bebai hori geratzen da hor. Arrazaipatu duzu zaunka egiterakoan, estresaren aurrean ere, arrazaren arabera izango dira aldeak, eta estres hori pairatzeko aukera gehiago edo gutxiago, eta baita horrek sortzen dituen eraginak batela modu batekoak edo bestekoak izan daitezkela, ez, arrazaren inguruan. Bai, badauz txakur batzuk estresa hobeto toleratzen dutenak, edo, nik uste dut gure gizartean begiratu behar dugula txakur hori zertan historikoki dagoen espezializatuta, adibidez, hartzai txakurrek munduan dauz ordena ipinteko, ez? Osea, zuk border collie adibidez, border colliearen inguruan ari garenean, eurek egiten dutena da kanpo batean egon, eta ardiak dauzkate aurrean, eta ardi bat ataratzen danean, ardia berreskuratzen dute, eta ardiak mugitzen dituzte eskumatara edo eskerretara, baina berain funtzioa da ardi horiek egoera konkretu batean egotea. Orduan, horrelako txakur bat Bilbon sartzen baduzu, edo Donostin, edo Tolosan sartzen baduzu, txakur horrek ingurune hau kudeatzeko daukan aukera oso basua da, ez? Azkenean, mundu desorganizau batean bizi gara. Kaotikoa da, beraren. Gasteiztarrak hariko dira pentsatzen, Gasteizen hobeto Green Capital, hemen energia baita txakurrak. Hombre, eta hemen hobeto Madrilen baino, fijos. Baita ere. Estimulazio aldetik, hori garrantzi da, eta adibidez, eiza txakurrek bai, eiza txakurretan potentziatu da pila bat, beraiek sensibilitate handia izatea ingurunearen aldaketen inguruan, ez? Orduan, zuk potentziatzen baduzu txakur batek edozer mugimendu dagoela adiegoteko, edo edozer sarata dagoela adiegoteko, edo edozer argi aldaketa bat dagoela adiegoteko, eta sartzen baduzu hiri batean, beraientzako oso gogorra izaten dela, estimulazio horretarako ez dauzelako prest. Nik orokorren esango nuke, ondo ulertzeko, osea, laneko txakurrak normalean estresaren kudeaketa bajoa daukatela, lanerako sortuak izan ez direnak baino. Pixka bat, hola, globalki, gero ikusi behar da individuakoitza mundua dela, eta honek ez dula beti, osea, hau ez dela ABC bat, baina ustenet orokorrean horrela dela. Eta daukagula tendentzia asko, fijatzeko, egiten ditiren ikerketa hauetan, zein dan munduko txakurrik inteligentena eta border colliak, eta hartzen ditugu gero malinoak, eta nola erresketako txakurra diran, eta nola gizakiak erresketatzen dituzten, orduan gurekin oso ondo egongo dira, eta hori baina askoz sakonagoa da dena, baina uzten gara ematen ideia edo historia hoien gatik, eta kontu zibili behar dugu horrekin. Eske inteligentziaren definizioa bebai landu behar dugula apur bat, ez? Zaten dute border collie dela inteligentena, gogora dezakelako, ez dakit, 40 hitz desberdin, baina gero egoera desberdin bat
aurkera, osea... Orkesten bazaio. Osea, nazten dira pila bat horregatik, azkenean, inteligentzia izatez da mundua ulertzeko gaitasuna, edo munduan moldatzeko gaitasuna, eta Border Collieak ez dira top 10 horretan. Ez dira listona, Goiuri. Goiuri, txiste. Bai, ez decepzioa. Hombre, humanocentrista baldin baze igual bai, porque gurekin konparatuta, ez? Konparazio kurtik handi joazte. Gurekin bai. Ez, esan nahi dut guk nola neurtzen dugun, ez? Inteligentzia hitzak ulertzearen arabera edo... Guk ikastaroak ematen ditugunean, nik saiatzen naz txakurren ikuspuntu biologiko bat emoten. Ez da horren hori, ez da guk nola ikusten ditugun, baizik eta beraiek nola moldatzen diren munduan, ez? Orduan nik inteligentzia edo ikasteko ahalmen hori ikusten dut, hori mundua ulertzeko edo kudeatzeko kapasitatearen arabera. Egia da, gure mundua ez dela erraza, guretzako ez da ere, osea, estresaren inguruan gizakiok bai, uste dut hor ikasketa bat egin behar dugula edo replanteamendu bat, baina hori, azkenean egoera hauek gogorrak direla txakur gehienentzat, norak dio hori, lan egiteko dauzen txakurrak adibidez, batzutan sensibilitateak landu direla edo evolutiboki horretan sartu garela, baina nik uste dut hiriak ez dauzela prest txakurrak ondo bizitzeko. Hirigintza askotan aipatu izan dugu, gizakiok bizitzeko ere hiriak ondo pentsatuta ez daudela, eta hor ere badira paradigma aldaketak eman beharra. Nik azken alderat egin behar dizuet, eta ez zuen parrik egin. Aromaterapiaren inguruan hitz egin dugu, zuek aipatu duzu txakurren arteko komunikazioa. Entzule batek Amsterdametik izan digu, aplikazio horrek izena baduela dagoeneko, Txakinder. Txakinderren txakurren arteko loturak. Meditazioa egiten alda txakurrekin? Bueno... Pasa palabra inezak ez baita ere, Ez. Bueno, nik bai, ezagutzen dut saretan da bileneska jogin. Nik uste dut azkenean hor... Joginder. Bai. Zure joga bikote aurkitu. Meditazioak badaukala zentzua gidatu aldezakezunean, ez? Orduan, baina nik uste dut hor, eragiten baduzu gizakiaren partean edo familiaren estresaren inguruan txakurrari bebai lagunduko diozula, orduan, segurazki ondo torriko litzaioke. Bueno, gurekin dagoeneko badugu prest Elisabet Olaskoaga, eta berak gaur tantraren inguruan hitz egin behar digu, sexu tantrikoaren edo tantraren inguruan. Aurreko astean eraritu ginen, eta horrexegatik galdetu izuet meditazioaren, ze badu tantrak, batez ere, batetik holismoarekin edo olako jarrera holistikoarekin lotura, eta bestetik norberaren presentzia hartzearekin, ez dakit, uste dut joan den asteko lehenengo atal horren laburpen egin barko digula Elisabet Olaskoagak, eta Nora eta Eider, nahi duzu gurekin geratu, nahi duzu martxa egin, nahi duzu tantran murgildu, Nik alde egin behar. Alde egin behar duzu. Orduan agurtu egingo zaituztegu, mila esker, Eider eta Nora, eta, txakur meditazioan martxan jartzen baduzu ere, aipatuko dugu, Musikoterapia da hitz egin behar dugu, orduan. Eskerrik asko Eider, eta nahi duzen arte. Zuei, bai. Gero arte. Agur, Nora. Elisabet Olaskoaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Itxin markatu, Elisabet, orain bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai, primeran. Hemen ari ginen meditazioa dela, presentzia hartzea dela. Lehengo astean aritu ginen tantraren inguruan, sexualitateko atal honetan, baina laburtuko beharko bagenu entzulearen zat, ez? Berriro gurera konektatu eta aurreko astean egonetzen zat, nola laburtuko zenuke, nola azalduko zenuke, aurreko astean, aipatu genuen hola labur, gaur horrekin jarraitu eta sakondu aurretik. Bai, ez dut oso ondo goratzen jazertaz ari ginen, joan den astean sarrera bezala, baina, uste dut hor pixkatez, presentzia, ze garrantzitsua da, presente egotea, gure gorputzean, ez egotea denbora guztian gure gogoan, bueltaka buruari, mila gauzetarako, eta, jeistea hori, ez? Ikasi behar da baita ere polaridadeak orekatzen. Sexualitatea eta espiritualitatea. Olako polaridade guztiak, ez? Energia maskulinoa eta femeninoa. Txuria eta beltza. Hori da, eta orain arnasten bai, ez? Orainan egoten eta arnasten, eta azken finean hori jeisten, ez? Bai, ez. Estresa hori jaisten, gizartea sortzen digun estresa guzti hori, baita ere ze garrantzitsua,
gelditzea pixka eta hartzea denbora konektatzeko zure sentimentuarekin nola zaudezu, zer sentitzen dozu eta ze behar dozun momentu honetan. Eta askotan, nola gaude modu automata batean, gidatzen ari garenean bezala, eta esaten dozu, nola iritsi nahi zona, ezeala egon hor presente bidean eta gidatzen, Neri hori ez bazaten. Gidatzearen atizu horretzen. Ez bazaten nola ez daukat karnetik. Karneta horretzen badazuakon batean ikusiko dozu. Hasieran jungo zea oso konzentrauta. Eta kontutan, mugimendu guztiak presente. Eta gero bapatean, automatizatu egiten die. Eta sexualitate tantrikorako karneta baduzu, hori? Oain nahi naiz, hortan nahi naiz. Hortan ari ezta? Hortan nahi naiz. Hemen ziurtagiri emango digute. Atariko froga gain dituzu? Bai. Bai. Atarikoa bai. Sexu tantrikoan ere atarikoak badaude, ezta? Noski. Denetan bezala. Gauza da, astea. Eta ja, behin hasita ataria pasadozu eta ala, ja martxan zaude, bidean. Eta nola egiten da bidea, hor tipitxapa. Egina. Hori da. Hori da pixkatez. Gaurko helburua planteatu dutena izan da nola izan zenuten, pixkat ariketa praktikoago bat, eta egingo dugu ariketa praktiko bat, arnasketa oso garrantzitsua denez, norbera bere... Kotxeko karnetan, teorikoa aprobatutakon, praktikoa. Claro, hori da, zuia matrikula. Karreragatik. Herrik asko! Ni preste etorri nahi. Kuadernak jarri zu apunte hartzeko? Bai. Vale, eta gero bukaeran entzulei, labur pentsua egin eta beraiek ere arditzaten eta etxeko lanak bialduko dizkigu, ezta? Hombre, noski gaur gainea bukatze dugu honekin, honek zan nahi du 6etan bukatze dugu sexu tantrikoekin, denak irratia itzali eta... Etxeko lanak eginda. Etxeko lanak eginda, ez egitera. Bueno, beste egun batean, txakrak eta komentatuko dugu, 7 puntu energetiko hoie, gure gorputzean ditugunak, eta ze organorekin erlazionatuak, eta... Baina gaur, egingo dugu arnasketa bat, eta saiatuko gea elkartzen lehenengo txakra eta 4. txakra. Sexua eta maitasuna. Oso garrantzitsua. Hori baina begik izten indar pila batekin, nik ez dut, zeiza pari bat. Ese txakra kasi visualizatzen da. Lehenengo eta 4. Claro. Lehenengo txakra genitalan dago, eta orduan, mutilak konsideratzen direnak, sakildunak, jarriko duzue eskubiko eskua genitalean. Eta ezkerreko eskua bularran. Eta emakumeak edo energia femeninoa indartuagoa dutenak edo emakumeak konsideratzen direna alderantziz. Eskubiko eskua bularran, eskubiko eskua da ematen duna. Eta emakumeak emango dugu bularratik eta mutilak emango dute sakillatik. Eta eskerreko eskua, jasotzekoa, eskerreko aldea rezeptiboa, gu jarriko dugu genitalean, eta gizonak alderantziz, bularrean, gu jasoko dugulako vaginatik, gizona jasoko du bularratik. Bularratik eman, eta gizona jaso. Gizona pitilinatik eman, eta gu vaginatik jaso. Bai? Vale. Polaridade horiek saiatuko gea elkartzen. Hau egingo dugu bakarrik. Orain bakarrik. Baina, egun batian aldozu egin, edo beste momentu batian, zure bikotea aurrez aurre duzula. Bai? Eta kasu homosexualetan zer? Kasu homosexualetan? Ba, igual. Bat aukeratuko du energia femeninoa eta bestea maskulinoa. Vale. Eta zure bikoterik ez baldin baduzu ere, hau egiteko bikotea beste pertsona bat, aukera dezakezu eta listo. Baina, nik adibidez ikastaroetan, askotan tokatu zait, gizonarena egitea.
batzutan ez daude kopuru berdinean gizon eta emakumeak, hor, nola da, energiarekin jolastea. Elisabet, muteatu duzu mikrofonoa, nahi gabe. Itxi egin duzu zure mikrofonoa. Joan zego Elisabet, baina segituan izango da hueltan, edo espero dugu. Bueno, Elisabet ari zizegun kontatzen sexu tantrikoaren lehenengo ariketa modura, gizonezko energia edo gizonezko gotzat gure burua dugunok, eskuin eskua organo genitaletan jarri, ezker eskua bularrean eta hor flujo energetikoaren kontzientzia hori izaten saiatu. Aldiz, emakumezko gozentitu, emakumezko energia hori duzuenok, eskuin eskua bularretan jarri eta ezker eskua genitaletan. Eta hortik bideratu energia hori. Balantza, sortzen da hor. Ikusi duzu Fariba nola inigo saiatu den konpontzen gure interneteko arazo hau eskua bularretik endu gabe. Ja, eske pentsatu Zaude etxeko lan egiten oso. Inigo zer sentiutuzu? Esku bat faltan nuela. Gustoraz dauz. Bai, eske Fariba ikusten ari da. Ez que beti ikusten da, baina nina Juan Pérez justo hori ikusten, baina ikusten da. Ama? Zueba, bai, organo genitalak hemen dauzkatzen egin zuite. Bai. Claro, nuko bai, Baina, Elisabet non daukagu? Zegozak pasatzeian, Irratian hemen. Bueno, bitartean, nahi okurritu zaizkit izan gehiago txakurran Tinder gauza ontako. Zer esan du, Jon Etxabek esan du txakinder, ezta? Txakurran Tinderra izango zara txakinder. Ordon, ite badezu txakinder, baina en plan zita ziegas, izango zen txakinder sorpresa. Itzko guri mernun? Eta iten bazu, Tinder Premium bezala ordainduta, txakinder bueno. Itxin pixka bat. Guau, goiuri dago faia. Aizu, Elisabet Olaskoaga galdu dugu, baina tira, bintzat konta dizagula. Eta txakurren txakrak izen ebiko da bie. Txakra? Txakra igual txakurretatea dator? Txakurra? Nei lenguan burratu zitzaidan el txakatxerra del tren, nabestia. Eta nei txakatran niru Bueno, hemen arazoa konpontzeko bidean. Elisabet, hor zaude. Txakrut? Ez kendu eskua, A ver, Elisabet, bai, entzuten zaitugu, lasai. Bai, itxoen itzuli zara bestetik ere. A ber. Ara? Kendu mikrofonoa askatu behar duzu, Elisabet, zure ordenagailutik. Ez. Ez dakit nola konponduko dugun, Zer denbora gortzen ari zaigu, eta hemen ari gara Bleeding Me entzuten, hain zuzen ere, gaurko egunez, 1989an Metallicak eta San Franciscoko Orkesta Sinfonikoak grabatu zutelako esanen album zoragarria, taldearen abesti onenak bertsionatu, eta Ennio Morriconeren cover bat eta guzti egin zutelarik. Michael Kamenek zuzendu zuen orkesta hau, hil baino 4 urte lehenago, eta Bleeding Me hau da diskori izten duen, diskorren lehenengo atala izten duen kantua. Elisabet, konta iguzu, hemen agoni, eskuin eskua azakil inguru hori organo genitala heltzen. Begira, orain telefonoarekin, porque ez dago modua. Baina, horrela ondo entzuten da? Bai, baina ez dakit zergatik egiten digun ikaragarrizko buklea, bai? Oi hartzo nahi zen. Bozgorailua jarrita duzu, Elisabet? Kentzerik baduzu? Belarrian zuzenean jarri telefonoa? Orain asko hobeto, bai. Horrela, hobeto? Bai. Vale. Ba, hemen gaude, eskua bularrean eta eskua... Elisabet, ordenagailua itzali mesedez hori egaren zuten eta. Ordenagailuari volumena kendu. Bitartean, bezala daukat. Horrela bai, baina goiuri besti izen badaukala txakurren ligatzeko aplikaziontzako. Txakurren ligatzeko aplikazioan, matxite itezunen, txakinder joi. Txakinder joi? Elisabet, bai, orain entzuten zaitugu, eta zu guri ere bai, eskuin eskua organo genitaletan dunik, ezkerra bularretan, goiurik eta Faribak alderantziz. Alderantziz, orain helburua da.
meditatzeko musika goxo bat jarri. Orduan Metallica kendu beharko dugu. Kendu. Bai. Eta jun begiak izten, Inigor musika jartzen duen bitartean. Eta ez dozu ezer egin behar. Bakarrik arnastu. Eta sumatu nora sartzen den, sudurretik edo ahotik arnaza, nola betetzen direz zure birikak, zure estomaka, zure genitaleraino, eta nola ateratzen den. Ez dozu ezer egin behar, ezer aldatu behar. Bakarrik hor gorputzean egon, arnasketan. Eta saiatu, txekeatu, zure gorputza erlajatu egoten. Sumatzen badozu nunbait tensioren bat, eskatu jozu favorez erlajatzeko. Eta orain, hasiko gea, arnasketa zirkularra egiten. Emakumeak, energia femininoan daudena kokatuak, arnaza imaginatu hartzen dozula vaginatik. Hortik sartu egingo da, eta igoko da zure bizkarrezurretik. Eta bularrara iristen denean, bularretatik aterako da. Berriro, vaginatik sartzeko. Energina maskulinoan daudenak, gizonak edo gizona sentitzen direnak, egingo duzue alderantziz. Arnaza hartuko duzu bularratik, jetxiko duzu bizkarrezurretik, eta genitalatik, pitilinatik, kanporatuko duzu. Buelta emango du, eta berriro arnaza sartuko da, zure bularratik, jetxiko da, eta pitilinatik aterako da. Horrela, jungo gea konektatzen, sexua eta bihotza. Gure bipolo positiboa eta negatiboa. Emakumearen polo positiboa bularra izango da. Eta hortik emango du. Esnea ematen duen bezala bere umeari. Maitasuna hortik emango du. Gizona bularratik jasoko du. Jetxiko du, eta bere genitalatik emango du. Emakumeak genitalatik, aluatik jasoko du. Eta horrela, Eta konturatu gabe, Elisabet, uste dut saioa hemen utzi barko dugula, arnasketa fokalizatu horretan, dagoeneko direkzionalidadea behintzat markatu diogu, eta datorren astean jarraitu barko dugu, arratsaldeko 6etarako 2 minutu ditugu eta saioa agurtu beharrean gaudeta. Beraz, horrela, goxo eskuak gure gorputzean genituela, Elisabet, uste du datorren astelenean jarraitu barko dugula denbora gehiagorekin eta lasaiago, ariketa guzti hauek egiten. Hori da. Dana da praktikatzea pixkar. Elisabet, datorren astean beraz jarraituko dugu, entzule arlajatu daia, gu bagoaz ordua badugu eta mila esker horri izateagatik. Eskerrik asko.
Keep calm and bigarren kafea.